Arratsaldeon ikus-entzuleok, arratsaldeko edo arratseko 8:30 ditugu eta hementxe gaude hementxe hauteskunde gauan atarian. Mailak 8:00-etatik ireki dira, beraz bozkak kontatzen ariko dira une honetan. Lehendabizi Europako bozkak egin behar zituzten, ondotik udalekoak eta azkenik parlamentukoak egingo dituzte. Beraz, luzea izango da gaurko gaua, luze joango da emaitza guzia jakin orduko, baina tira, erran behar da, bazanen baita ere herri batzuk txikiak direla, horren bertzez ja intzinetuek izango dituzte, edo agian ja akituta Europako bozkak kontatzetaz, eta momentu honetan arituko dira ja udalekoei dagokionean. Beraz, gurekin hemen ditugu nire urrunetik hasita Matxari Plaza, erran behar Rekalozko alkatea, ongietorria Matxari. Gabon, aitatzen. Eta nire ondoan Iker Frias, ongietorria baita zuri ere. Bai, gabon. Eta esker mila bioi, hemen izateagatik, pixkoat arituko gara hauteskunde gaba honetan hauteskundei buruz, eta hasteko pixko bat, gogora ekarriko ditugu, duela 4 urte gertatutakoak, edo gutxienez, gutxi gora bera, emaitzak nola baloratu zenituen bere garaian, Matxari? Bere garaiko horitzarez garaietan, Baztako udalerako hauteskundeetan sorpresa izan genuela ez. Asia batean ematen gintuen 5 zinegotzi izango ziren eta 4etan geratu ziren kontaketa, ponderazioak eta ez zirela ongi bideratu. Eta Nafarroko Legebiltzarrekoa, sorpresa ona izan zen ere ustez. Hor gehiengoa lortu zuten errandezagun aldaketa inguruko taldeek eta oso justu. 140 boto zirela eta erran dut emaitzak izan zirela arron justuak. Eta ikusi dugu azken 4 urte hauetan egin duten lana, nik positiboki baloratzen dut, gauza batzutan ados ez egonta ere, orokorki dutzen zait oso ongi etorri dela gizarte mailan. Eta Baztanen inguruan berdin. Erran nahi dut osatu den taldea, oraingoan talde bat gutxiago dugu, baina erran dezaket, kontutan izanek Baztanek zeukan zor ekonomikoa, etzat nolabait erteko ekonomikoki diru sarrerak murriztuak eta izatean, baldintzatzen duela baita ere zure proiektu guztiak, ez politiko, soziala, ekonomikoan. Eta hoxe da, eta gaurkoan ikusiko dugu. Ikusiko dugu hautesleek ze iritzia daukaten orokorrean eta ze aldaketak ematen diren edo ez diren ematen. Ikusiko dugu gauean zehar. Zui Iker, ze balorazio egin zenuen bere garaian gogoan duzu? Batez ere hor 2011an ikusi zen ikuste, ez? Hor 2011ko hauteskundeetan nolabait ere Baztanen Bilduren sorrerak eta azken batean talde abertzaletasunean talde ezberdinak elkartzeak, nik uste Baztanen izan zuela garrantzia udala lortzeko orduan, ez? Eta gero, 2015ko ematen zuen nik uste izan zela 2011ko segida. Bai, deleide hont edo ekarri zuen, ez boto arrasgutingatik, galtzea zirigotzi bat, baina nolabait ere udal gobernua mantendu zen Bildu eta Ezkerraren kolaborazioekin, eta azken batean 2011aren segida izan zen 2008koa. Eta nik uste dut honetan ere Baztanen nahiko garbi ikusten dut antzeko zerbait errepikatuko dena, segituko dute, ez dut uste Bildu kristona galduko duenik, edo Ezkerrak ere kristona, nahiko blokeak nahiko edo botoak nahiko garbi ikusten dut hor ez direla sobera mugituko, eta nik uste dut segituko dela berdina. Baina Nafarroan, hori izan zen karambola, Ciudadanosen 200 boto horiek hor ez zirela, 200 boto ez zirela lortu, eta azkenean ez zela sartu parlamentoan, eta gero ikustu dut azkenekoa lortu zuena, eta orduan 26ra iritsi zela, ez? Eta honetan, hor ditugu foru parlamenturako hauteskunde batzu nahiko garrantzitsuak, eta eskuina ikusten dut oso mobilizatua, horregatik ere, Navarra Suma, elkartu dira, eta foruen gaiarekin ere izan duten hor, nolabait ere utzi dute erraten dena de tapadillo edo, pixkat tabu bezala foruen afera eta autogobernuarena, konbenio eta horrek zer eragiten duen, nahiko berria da hori guzia. Orain, UPNek orain arte erranduena, orain Ciudadanosekin elkartuta, nola gelitzen den edo hautesleria. Horrek baldintzatuko du Ciudadanosekin eginiko akordioa eta batez ere foruen kontua dela eta zuen ustez horrek bozkak
kenduko dizkio, bai, ez, nola ikusten duzu? Nik uste baiet, eta baztanen batez ere, aintzinekotan hor Espainiako hauteskundek izan zirenean, hor ikusi zen boto dexente galdu zuela aintzinekotik Navarra, bueno, zen Navarra Suma, oza, UPN-eren ingurukoak, ez? Eta igual, foruen afera hor dago, ez? Azkenean igual, zakigu ere UPN-eren barneko bozkatzaile guziak nolakoak diren, baina igual, ez, adar foralista horrek, errango du, jode, haidire erraten ez, foruak kendu behar ditugula, konbenio ekonomiko eta hori guzia, eta bozkatzeko orduan igual aldatu dute, edo abstentziora gandire, zakit. Eta Nafarro mailan, bai, ikusten da hori, mobilizatua daudela horretan, baina ez dakit, hor ere dugu bertze faktore bat, Vox, zeiten duen, sartzen den, ez den sartzen, ea balintzatzen duen gobernua, ez, 17.000 boto ere lortu zituzten, Espainiako hauteskundeetan duela hilabete bat, orduan, hori ere bat edo bi parlamentario, orduan, badire gauza unitz ikusteko, lortzen duten, ez, laukoak 26 lortzen duten, edo behar duten PSOE-ren laguntza, PSOE ere hola dago, fuerte, ez, Pedro Sánchez efektua, badire gauza unitz, eta dena airean, eta gainen ere inkestakera nahiko gauza, ez dute gauza handirik erren, oso mugitzen dira bastante, ez, nik ezakit ikusten, eta oso datu ezberdinak, baina, bueno, ikusiko dugu, gaur ikusiko da. Zuk inkestetan sinesten duzu haunitz, ikusten dituzu bideratuak izaten direla, nola ikusten dituzu Maiari? Iturri ezberdinak izaten dira, bakotxak, haunizetan prentsak eta biltzen dituztenak, eta ikusten da, batzutan asmatzen dituztenak, oso kritikatuak izan diren, nolabait erteko, estatuoko institutu ofizialak zabaldu edo eman dituenean ez. Nik uste dut inkestetan badirudi aurrekoekin ez dagoela horrelako aldaketa handirik. Nik hemen Nafarro mailan inkestak eta diote, nolabait erteko Navarra Sumak irabaziko duela, PSOek ere nolabait mantentuko dituela, PSNek mantentuko dituela bere boto emaileak, orden badirudi pixkat giltza PSN-en eskutan egonen dela. Eta honek ere garbi adierazi du nolabait erteko Navarra Sumakin ez dituela elkartuko, eta historikoki, nire ustez eta zoritxarrez, garbi ikusi izan da, UPN eta PSOE eta PSN-ek berek botoak bat egin izan dituztela, beste aukera batzuk izanta, ez? Eta garai batean ere aipatzen zen Nafarroa estatuko gauza bat zela. Erran dut garrantzi bereziko, Navarra es cuestión de estado. Eta Madriletik eta agintzen zen nolabait erteko ze paktuak eta egin behar ziren Nafarroan. Badirudi oraingoan gauzak aldatu direla, estatu mailan badirela beste gehiengo batzuk, eta badirudi momentu honetan alderdi sozialistak jo behar duela ezkerreko taldeetara. Lehenik bakarrik, bilatuz bezen laguntza ez, eta Nafarroan niri dutzen zait berek izango dutela giltza. Bere baldintzak ere jarri ditu. Nolabait ez du nahi, alde batetik ez du nahi Navarra Sumakin elkartu, ez da EH Bilduk irekin ere. Horren hor gelditzen den kopuruek, ez dakit emango duten ikusi beharra. Eta Nafarroan aldaketan alde egon direnak, garbi daukate bere lan positiboa izan dela, eta ni pentsatzen dut denak presa egongo zirela horrela jarraitzeko bide horretatik. Hori izango da, Koxka. Hauteskunde aurretik gutxienez adierazten zutenen arabera, laukoteak, hau da aldaketa egin zuen gobernuak, nolabait ere elkarrekin joateko asmoa behin eta berritan atera dute, beste aldetik baitere zalantzan jarri dute. Amunitzetan PSOE-ren ikuspegia, erranez ez dela fidatzekoa, agian Navarra Sumakin joango litzatekela edo joango dela gehiengo ateratzen badute bien artean, hori zuek nola ikusten duzu? Nik adibidez, kanpainan PSOE-rena bai ikusi dut, oso bertzeak nola hain garbi erran duten, norekin inbar duten edo norekin saiatu behar diren, PSOE-koak azkenean nola ez diren busti edo ez diren batez ere txibite egonda errantarran, bai nahi duela Podemos, geroa bai eta ezkerrarekin gobernu bat. Baina azken batean zenbakiak ez balin badira iristen beraiekin, hor zer egin, ez? Orduan, horretan, nola ez den bustitzen, nik uste hor hauteslerien zati batek edo, errango du, jode, bertzeak hain garbi dira erraten, ez? Laukoak errepikatu nahi duela. Eta Navarra Suma, haida saiatzen PSOE erakartzen, ez? Bere aldera bozkatzeko, orduan hor, ez, gelditu da hor tarteko bidean, ez? Gainera, gizartean hor, nolabait ere oso polarizatu egoten den kanpainetan, normalean hor tartean gerditzen dena
polarizazioaren aintzinean, pues, normalean, azkenean, ez batetik, ez bertzera gatean, pues, igual galduko ditu hortartean dituen botoak, ez? Azken batean, egongo dela jendea, edo Navarra Suma eta PSOE-ren artean egongo dela zalantzan, edo baita ere PSOE eta geroa bai, edo PSOE eta Aldugu Podemos, edo PSOE eta Ezkerra, orduan, azkenean denekin, nahi du bazka hartu botoak alde guztietatik eta bere mezu horiek, seguro daudela bideratua saiatzeko ez erratea deus, denetatik zerbait lortzeko, baina azkenean polarizazioa handia ematen bada eta nik sensazioa dut pixkat mugitua dagoela batez ere Navarra Sumakoak eta ikusi ditut hor gogoekin berreskuratu nahi dituzela galdutako instituzioak, udaletxeak, ez hori espartzak errantzuen nahi zituela, bazituela ja udaletxe batzuk hor Barañain, Tutera, Egueseko, Baiara eta bertze batzuk hor, Lizarra berreskuratzeko gogoekin, mezu hori ezakit nola eragingo duen, ez? Bezaletik baita ere, hor dago Podemos eta estatu mailan, Podemos eta PSOEk lortu nahi duten akordioa, eta hori baita ere badiduri utzi dutela pixko bat orain hauteskunde hauek gertatu arte, horragian tratuak egiteko edo, horrek ere baldintza dezake Nafarroako egoera, edo zu diezuen bezala ez balen badu ematen PSOE, Podemos eta geroa baien artean, hiruen artean gehiengoa izatea, horrek porrot egin du. Eta diputazioak Gipuzkoan ere, hor egongo dira, AJ eta PSOE dago Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian gobernatu. Bizkaian uste dut ez duela behar Bizkaian, baina Gipuzkoan eta Araban hor izan du PSOE-ren laguntza, eta uste dut erkidegoko ia udaletxe ia gehienetan ere, PNV-k ez balin badu lortzen gehiengo osoa, PSOE-rekin dagoela gobernatzen. Igual, auskalo ze mailetan erabakitzen den Nafarroko gobernua, azken batean erabaki barren badira inbertze instituzio, igual, gainera ere parlamentuan ere behar dira justo EAJ-ko 6 boto horiek Pedro Sánchez aukeratzeko, Espainiako parlamentuan erraten dut. Orduan, pasten aldira gauza unitz, ez bali badaude garbi eta gelditzen bada dena nahiko airean, haber ze negoziaketa eta ze tokitan, baina nik uste hor gauzetako bat izango dela, zein den bigarren indarra. Hor, nik uste geroa bai bigarrena gelditzen bada, eta PSOE ez balin bada Navarra Sumakin gaten, nik uste segituko duela Uxue Barkosen inguruan gobernuen bat. Gauza da izango da, norekin. Nik uste dut akordioak azken batean burutzen dire tokiz-toki, gehienetan. Egia da, talde hauek, talde politikoek, agindu zehatz batzuk ere batzutan ematen dituztela. Eta hori Nafarro kasuan garbi ikusi izan da historikoki. Hor kontutan hartu behar du, garai batean, nik uste dut, ezker taldek eta nolabait Urralbur, Otano eta guztia babestu zuten nolabait, ez? Eta, atera ziren aferak, atera ziren bezala. Eta nik uste dut hori nahiko garesti horrendu izan zela historikoki. Gero bere evoluzioan baita ere ikusi genuen, PSOEk, PSN-ek, Nafarroko Alderdi Sozialistak nola bultzatu zuen eta lagundu zien Nafarroko eskuin taldei. Hora, hemendik aurrera zer gertatuko den? Hori da, nik uste dut talde politikoak, beren balorazioak eta egiteko, esperoan daudela gaurko emaitzei. Emaitze hauek antzekoak baldin badira, nik uste dut, iruditzen zait gehienetan, hildo bat edo norabide bat hartzen dutela eta hori saiatzen direla jarraitzen. Nafarroan ikusten dut nolabait erteko egoera konplexua. Egia ez dakigu bigarren indar hori nori izango den. Geroa bai, EH Bildu, PSN ez dakigu. Eta horren arabera, nik uste dut bigarren talde horren inguruan nolabait osatu edo bultzatuko dela Nafarroko gobernu berria. Eta momentu honetan iruditzen zait, inor ez daitekela baztertu. Denak beharrezkoak direla. Eta iruditzen zait gainera aurrera jarraitzeko taldaketak inte nolabait erteko programa politikoen inguruan iten direla akordioak. Eta hortara iritsi behar garela. Eta, bai, hortik negoziaketetan eta horrela, nik uste balin bat zegoen UPN bakarrik, ez Navarra Suma moduan, PSOE iritsiko zela akordiotara isago, ez? Baina eske hemen ja sartzen gara, dago UPN, PP, Ciudadanos,
eta gero aber sartzen den Vox. Orduan, hiru horiek ere, ikusita, hemen UPNek du nagusigoa ez koalizio horretan, baina nola daude Espainia mailan, Ciudadanos eta PP. Daude, aber nor den eskuinaren buruzagi hurrengoa nik uste sensazioa Ribera dagola, saiatzen, aber nor ekartzen duen eskuinaren lidergoa Nik usten dute, igual 80ko hamarkadan UCD-rekin pasatu zen egoera berdina PP-rekin. Hemendik urte batzutera igual PP dago eta eta nola izan zen UCD eta gero Alianza Popular, eta gero Alianza Popular aldatu zen PP-ra. Eta ematen du PP dagola deskomposizioan edo desagertzeko zorian, edo hori ikusiko da ere aber ze maitza dituztenen bat tokitan, eta horrek Nire hitzen zete, Kataluniako prozesak markatu du nolabait erteko garapen guztia. Hora ondan etzat, azken hauteskundeetan eta orain mugitzen garen inguru hauetan, baita ere nolabait erteko eztabaida politiko nagusiak, eta gai politikoa dira. Eta uste dut erabakiak politikoak izan behar dutela. Orduan Ciudadanosek badakigu bere jatorrian non izan zuen, Katalunian eta zer bultzatzen zuen, bere Espainiartasuna eta Espainiako batasuna eta UTV. Eta nolabait mezu hori joan da zabaltzen, eta indar gehiago hartzen, Kataluniako arazoa nolabait erran dezagon korapilatu den bitartean. Irtenbiderik ez zegoenean bilatu eta dena judizializatu denean. Eta horren nik pentsatzen dut, ahotsa bere ahotsa zabaldu dela estatu mailan, eta hor indar desente hartu dela, eta hortan mezu oso garria daukala. Eta alderdi hortatik badago eskuinean, eta gero badaukago beste mugimendu bat ere, Europan gaur egunean pisua duena, eta bilakatu dena nahiko arrunta, Italian, Frantzian, eskuin muturra. Eta hemen ere bagenekien, hor zegoela, lotan ez, zeren badakigu nola botoak eta nola joaten ziren, hemen joango ziren UPN-era, estatu mailan joango ziren Partido Popularrera, eta hor zeuden, baina orain ikusi dute bere mezuak ere iritsi daitekela jendearen gana, ikusita, Katalunian gertatzen ari denaren inguruan, eta egia da bere mezuak iristen ari direla jendeari. Eta saltzen ari dela, eta hor daukatela, pisua desente hartu dute momentuz Espainiako legebiltzarrean. 24 senatari izatea, nahiko pisua da. Bazango emaitzatara ere joko dugu, mantxo sartuko gara, eta badidurian izigakoak etorri zaizkigula, hortxeen ditugu, gure begibistan, EH Bilduk 75 bozka lortu ditu, Navarra Sumak 25, Geroa Baiek 15, eta Izquierda Ezkerrak 30. Hauek dira, 2019an, udal hauteskundetara aurkeztu direnek atera dutena. Ikusten dugun bezala EH Bilduk 75, Navarra Sumak 25, Geroa Baiek 15 eta Izquierda Ezkerrak 30. Beste urtetan erran behar da, aurten ez dakit, baina beste urtetan nahiko mantendu dela. Aurten agian izaten alda ez aula gertatzea, noski, baita ere joango gara pixko bat aintzineko urtetan izandako ari begiratzen edo jaramon egiten badiogu, erran beharko genuen, zigakoak ez ditut aurkitzen bapatean, baina tira. Aldeatzeri balen baginuen, ez da gure realizaziokoak hori lortuko duten, baina agian alderatuko genituzke hor bota aldaketa batzuk segurazkire izango direlako. Ze daula bapatean nola ikusi eta etortzen zaizuena burura? Aldea handia, ez? Aldea handia. EH Bilduk... Horrela ikusi da nik uste dura indikan datuak ez dira adierazgarriak. Bakarrik erran behar da, anizkoak direla, ez dira anizika, barkatu. Eta aintzineko urtean, UPNek 35 lortu zituen, 157 bozkatu zuten aintzineko aldien, UPNek 35, beraz ontekoan 10 gutxigo, Geroa Baiek 14 lortu zituen aintzinekoan, PSOEk 0, EH Bilduk 60, 15 egin du gora, Navarra, Ezkerrak 15 aintzinekoan lortu zituen, eta erran behar kasu harretan, gero auzo lanean edo, bazituela beste 18. Beraz,
horren daiteke 18-15-33, ezkerrak bildu dituela auzolaneko botoak, gora egin duela EH Bilduk hemen dugunaren arabera 15 boto, bera egin duela Navarra Sumak 10 boto, eta geroa bai berriz... Boto bat galdu duela. Boto bat. Bai ez, 14 erran duzu. Bai, 14 esan dut, beraz mantendu edo boto bat galdu dela. Hori dire, Lemiziko herritik etorri zaizkigun berriak. Gogoratzen dut, gero nahiko mantendu egin zela, genuela horrelako zerbait, bakizu oso boto gutxi dira, baina harritu ginen momentu aretan, orain izan den aldaketa oso handia da, eta suposatzen da horrek hori ez dela agian isladatuko hain boto kopuru txikia izanik beste herrietara. Kopuru aldetik uste dut, berezitasuna daukana da Elizondoko. Kontutan hartuta populazio gehiengo bat hor kokatzen dugula, datu esanguratsuena gehien bat Elizondokoak izaten dira. Beste herrietan, badaukate, baina ni pentsatzen dut Elizondok ez dakiz eguneko zenbat suposatuko duen bastango populazioan, baina nik uste dut dexentea. Agian eguneko 50 bai. Ez dakit, ez dut zehaz mehaz, baina ikusi beharko da gauean zehar nola joaten diren eta momentuz hasiako datuak baditugu, baina ikusi beharko dira. Baina, igual tendentzia izaten dela, ez, auzolan honetan ez aurkezteak, ez, eta ez batzu elkartzea ezkerrarekin, ez, igual ezkerrak... Auzolanan norabait sartu ondoren bastango ezkerran, Alejandro Goragartzen zego zerrendetan, badirudi bere botu emaileak ere bastango ezkerra aukeratu dutela. Orden garbi ikusten da, norabait arteko gero beti zalantzek izaten dire, konparatzerakoan datuak, PSOE-ko datuak nora joaten diren. Ze aldetara joaten diren. Eta hemen ez dakiten garbi ikusten den hori. Eta Navarra Suma galdu du, Navarra Suma galdu ditu 10, orduan hori ere igual. Ikusiko da. Guti dira, bai, jende guti da. Oso jende guti da, bakarrik bai gogoratzen dut garai harretan, holako balorazio bat egin genuela, erran genuela, orain honek ez du sinesgarritasunik, zeren eta agian oso botu gutxi dira eta isladatzen al, baina gero gaua pasatu ahala mantendu egin zela. Noski, aldea oso handia da, hemen portzentaia oso handia da, nire ustez kasu honetan oso zaila izango da hori mantentzea, baina momentu haretan bai hori gertatu zen. Hori ikusten den arabera, beste taldeek Navarra Suma alde batera uste dutela garbi, gehiengoa osatzen dutela beste talde guztiek. Gero lehen aipatu dugu bezala, estrategikokio ze norbait erteko nola elkartzen dire taldeak. Osatzerakoan beren gobernuak eta nik uste dut bastan ere izan zela kasu berezia. Zen ikusita Nafar gobernuan nola aldaketako taldeek osatu zuten Nafarroko gobernua, hemen geroa bai bastanen geratu zen oposizioa eta benetako oposizioa egiten. Askotan UPN-ekin batera jokatzen zuen. Ni itzen zeit estrategikoki erabat okerra zela bidea, baina beraik bide hori hartu zuten. Eta jarraitu dute azken 4 urte hauetan. Eta ikusten da oso garbi gainera, benetako posizioa egin nahi izan diola EH Bildu eta bastango ezkerrari. Eta askotan, UPN-ekin bat eginda. Oraingoan, zer gertatuko den ez dakit. Hemen egon zirenean mai inguruan, aipatu zutenen arabera, eta Joseba Morenok aipatu zuenaren arabera, aurten gobernuan sartzeko asmoa zeukaten. Beraz horrek pentsatzen dut planteamendu berriak eskatuko dituela, pentsatzen dut, nahi dut horrelako borondatea bintzet agertu zutela. Bai egia da, aipatu zutela edo nolabait ere Navarra Sumak leporatu ziola momentu batean geroa bai hiri zergatik ez zuen egin saiakera
hori, beraiek bozka emango ziotela, eta momentu horretan aipatu zuen lau gehi bi, 6 zirela etzela gehiengoa, eta horren bezez ezinezkoa zela horrelako zerbait aipamena egin zuen. Baina ondotik gero hori borondatea agertu zuen gobernuan sartzeko. Horrek ezagit suposatzen duen aldaketa bat izango dela, baina bai arraroa da alde batetik Nafar gobernuan elkarrekin egonik, hemen horrelako aroztegia izan zitekeen agian kontua edo zer? Ni pentsatzen dut garbi aroztegiaren inguruko afera izan dela, hor posizionamentuak erabat kontrakoak izan dira hasieratik. Nolabait erteko, eta hori nolabait etzen bildu aldaketaren gobernuko plangintzaren barruan utzi zen, eta nik uste dut UPN-ek onartu eta Nafarroko gobernuak ere bere gain hartu zuela eta jarretu zuela bide horretatik. Eta horrek sortu ditu, nik uste dut, politikoki tentsio handienak. Eta kontu hor, interes desberdina daudelakoz, eta garapen ekonomikoa modu erabat desberdinean ulertzen dugulakoz. Eta, ez gara sartuko aiarren inguruan ematen du ez eztabaida darako, baina izan da gai bat ez duen asko lagundu, inondik ere. Eta tentsioak horren inguruan sortu izan direna. Aintzineko hauteskundetako emaitzak agian gure ikusleek ez dituzte orain ikusiko hor pantaila, baina tira hemen esango dizuet 5.000, azkenekoetan, 5.602 ziren bozkatu zensoa edo nolapait ere 4.404ek botoa eman zuten, erran behar UPN-ek, gaur egun erran dezakegu, Navarra Sumak 1.216 boto edo bozka atera zituen, Gerua Baiek 618, PSOEk kasualetan 0 boto atera zituen, EH Bilduk 1.959 boto atera zituen, beste aldetik Ezkerrak 585 boto atera zituen, eta beste aldetik berriz, erten genuen bezala Auzolanek 382, hemen baliogabekoak edo izan ziren 154 boto edo bozka. Beraz, hori izan zen azkeneko hauteskundeetan izan genituen emaitzak, nolabait ere, eta emaitza horiek, gutxi gorabehera, konparatzen baditugu anizeiga, ordun lortu zirenekin nahiko bat dazoz portzentajeetan. Baina, diot, ordungoan, untekoan ikusi dugun bezala, alde batetik, Navarra Suma jaitsi egin da, eta beste aldetik, Bildu igo egin da. Besteak, biak erran daiteke, biak ehituz, hortxe mantentzen direla. Beraz, ez dakit tendentzia izango den, edo bakarrik aniz zigako kontua izango den. Hori pixko bat... Gauan zehar ikusiko du. Hori, noski, beste emaitzak iristen diren bezala, erran behar orain hutsune bat izaten dela denborean, nahiko luzea, eta gero dena pilietzen dire. Batean, hasten dire iristen emaitza desente, batez ere Elizondoko mahai batzuk eta oso handia dira, eta horiek hortan joaten da. Baina, nik uste, igual dela, zekit, datu objektiboak izango da, eta nire irudipena, Bilduk adibidez, neko talde potente aurkeztu duela, sensazioa. Igual horrek ere lagunduko dio goiti gaten. Eta Ezkerrak, jokaldi horrekin Auzolana erakartzen eta igual lortzen du ez erakartzea botoa. Gero azkenean udal hauteskundeak eta bertze hauteskundeak ez dira berdinak. Azkenean ere personak aukeratzen ditugu, denek ezagutzen ditugu, aurkeztea nor aurkezten den lehenbizikoa, nor da gaten diren berarekin, nor diezin egotzeak, ez da bakarrik alderdi politikoak, azkenean badire hor bertze faktore batzuk eta igual kasu honetan, igual ikusten da hori, ez? Eta ni pentsatzen badira jendeak bai persoak kontutan hartzen dituztela, baina beste batzuk nolabait erteko bere hildo politikoa kontutan hartzen dutena, pertsonetatik aparte. Nik Baztango Ezkerraren apostu garbi ikusten dut eta propagandan ere oso garbi adierazten da. Iruditzen zait, hor jarri dituzte 3 pertsona, 3 hautagai, eta nire uste bere helburua garbi dutela, Azken batean, lortzia 3. zinegotzi hori, eta horregatik Auzolana elkartuta, dirudi hori nolabait bete daitekela eta beteko dela. Hemen pasa digute baita ere Europako data batzuk,
Eta Europan ikusten dugunez, erratzun, Bilduk 176, geroa baik 51, Partido Popularrak 11, Ciudadanosek 2, PSOEk 21, Podemosek 6, hemen Puigdemontek 5, baliogabeak 7 eta Xuriek beste 7. Hauek erratzui dagokionez, Azpilkueta Maiurren berriz, Bilduk 140, geroa baiek 35, PSOEk 30, PPek 14, Podemos Izquierda Unida 10, Lliures per Europa 2, Izquierda en positibo 1, PACMAC 1, hemen QEV 1 eta beste XST, badakizu eta alde izugarrikeriek antolatzen direla. Elizondon mai bat ere badago, Elizondokoa, hemen geroa baiek 78, PSOE 50, Bilduk 122, hau berriz Contigo Somos Democracia dolako bat, PACMAC 2, Foro de Ciudadanos bat, Compromiso Europa bat, Ciudadanos beste bat. Hemen gero Podemoseko 25 erango dugu, Ciudadanosek 7, Punts 3, Voxek 11, hau ere adierazgarria da, Igualdad bat, Berdek bat eta PPek 57. Beraz, hemen azpimarratu beharko ginuke geroa baiek 78 dituela, PSOEk 50, Bilduk 122, adierazgarrienetan aldugu, baita ere Podemoseko 25 dituela, eta PPek, bostek 11 dituela, eta PPek 57. Beraz, 57, ikusten alda pixko bat baita ere indarrak, zengatik normalean, bai gertatzen alda, bozkatzera dena bozkatzen badie, hildo bat hartzen dutela, ez? Hemendik iertzen alzaio pixko bat, ze aterako den Nafarrokoan eta Baztango hauteskundetan, ez da? Pentsatzen dut. Izango dela... Nasketa ikaragarria izenekin, ez? Baina, Bilduk irabazten ditu denetan, ez? Oraingoz, Bilduk, 3 atera diren guzietan Bildu lehenengo indarra. Eta gainera, adibidez erratzun, kriston diferentzia atratzen dio bigarrenari, 176 eta bigarren indarra 50. Erratzun adibidez, joango gara aintzineko urtean ateratakoetan, eta zensuak 379 boto izan ziren, orduan UPNek 283 atera zituen, 283 UPNek, hemen gehitu beharko ziren segurazki ere Europako honetan PPek atera dituenak, baita ere Ciudadanos atera dituenak, ez dakit, PSOEk atera dituenak, agian, izan daiteke, ez dakit, erten dut. Orduan, eta kasu horretan, erran behar geroa baiek 35 atera zituela, hemen geroa baiek 50 ditu, beraz, igoera esentea. Ez da kontutan hartzekoa den ere, gauza hauek. Baita ere, ez da kontutan hartzekoa da, Bilduk 157 atera zituen, hemen orai 176 boto ateratzen ditu. Eta bertzealdetik, horiek dira, nolapait ere, bozkak, ez dakit isladatzeri badago, igual hemen oraindik Europakoa dira, eta beste gauza bat gertatzen da. Europateketan ikusten da, igual UPNeko bozkatzailea direnak UPNkoak, igual Elizondon bai ikusten da hor, PPri mandiotena boto desiente. Hor ikusten dugu, nolabait ere, hortxe pantailan bertan, pasatzen, eta Europakoak nahi gara, ez genuen uste Europakoak hasi ginen, baina tira, hemen daude, erratzun Europak. Nik ikusten duena momentuz talde indartsuenak, Bildu eta geroa bai. Hemen baita ere badaukagu elgorrikoak ere bai daude, Europakoak, EHek 38, PSOEk 16, Bilduk 56, Oriol izango da, edo ez dakit, 7, PPek 4, Ciudadanosek 4 eta Voxek 4.
hoi Elgorriagan, Europan. Lekaroz Gartzainek, Maiari, Europakoan, Bilduko koalizioak 122 ditu. Geroa baiek 54, PSOEk 33, PPek 33 eta Podemosek 18. Hauek dira, beraz, ez dakit, konparatuz, orain behiratu beharko genuke aintzineko hauteskundetan ze pasatu zen hori, claro, ez da berdin inolaz ere solastea Europa eta Baztanen gertatutakoa, baino... Ia Puigdemonten botoak ere, badire ez, egia da kondirela sare sozialetan, ez, hauetan adibidez ez, ziu, orain ziu zena, konvergentzia berria, Puigdemonten inguruan aurkeztu dena, ez da aurkezten PNV-rekin. Normalean beti Europarra beti elkarrekin aurkeztu direla, honetan aldiz, lehenengo aldiz banatuak, eta orduan daude kolokan, bai Puigdemonten europarlamentaria eta bai Bilbao, Izaskun Bilbaonena. Nire hori da beste datu esanguratsu bat eta oso garrantzitsua. Nola Europako batasunerako legebiltzarreko egiten ari garen hauteskunde hauetan, nola estatuko herrialde ezberdinetako taldeak elkartu diren. Eta nik ikusten dut hori beharrezkoa. Zer da modu bakarra nolabait erteko pisua lortzeko eta nolabait erteko gure ahotsa ere Europan entzun dadila. Zen azken batean, orain arte bakarrik ziren talde estatalisten arteko eztabaida edo gatazka zen eta beraiek ematen zituzten gran dezagun diputatu gehienak. Nik uste dut alderdi horretatik ere gaferak aldatuko direla. Eta sortu diren talde berri hauek, ezker mugimendu aldetik gehien bat, izen zaizkit oso garrantzitsua direla. Hemen erran dezakegu alderatuz, beti ere konparatuz. Eta ez da konparatzerik, baina zerbait solastearren. Erran dezagun Lekarozen, aintzineko hauteskundetan eta udalaan, hemen erran dugu adibidez Geroa baiek 54 atera zituela, 48 atera zituen udalera. Erran behar PPek UPNek 80 boto atera zituen, hemen 33, gehitzen bazaizkio beste 33, PSOEkoak 76 izango ziren, estatako kontuengatik diot. Hemen berriz EH Bilduk 112 zituen eta untekoan 122 ditu. Beraz, gora egiten du 6 bototan Geroa baiek, eta gora egiten du baita ere EH Bilduk 10 bototan aintzineko hauteskundeari begira, beti ere diot, Europako hartuz. Gero ez du agian ezer ikustekorik, eta adibidez Podemoskoak noat bozkatzen duten, PSOEkoak noa bozkatzen duten. Baztango ezkerrak ere nondik lortuko dituen bere botoak. Bere botoak hori da. Hori ikusi beharko da. Nik uste Baztango ezkerra ere ikusten dut, pentsatzen dut emaitzak izango dituela Baztan mailan, eta ikusi beharko da boto banaketa horiek nola ematen diren. Beraz, Europako boto banaketa horretatik nondik heldu zaizkio. Pero udalakoekin konparatuz ikusi daiteke kopuru aldetik nola joan diren eta ze taldetik agian joan izan diren. Hor agian bazinduten baita ere zuek beste mai bat, okerez banago. Bai, Elizondokoa. Elizondokoa, bi behimak. Hemen EH Bilduk 111 boto atera ditu, Europako azai gara beti ere kontutan hartu, Geroa baiek 60, PPek 33, Ciudadanosek 29, Podemosek 23, PSOEk 36, Voxek 2, PACMak 2, hemen gero ja badaude beste Podemosek bat. Hemen ikusten da, Podemosek ez dula askorik atera. Ezkurran, Europakoa, ezkurrak, Geroa baiek 24, EH Bilduk 22, PSOEk 10, eta Unidos Podemosek 3. Navarra suma 0, osea, UPNeko, PPko eta... Horiek ezkurran badiduri ez dutela jarraitzailea hundirik, igual agian botoren bat izango dute, baino badiduri ezkurra herri txikia dugu. Arizkun ere aipatuko dugu. Arizkunek Europan Geroa baiek 62, PSOEk 18, EH Bilduk 142, kasu honetan, beraz, gero begiratuko dugu pixko bat zer izan zuen hauteskundeetan, baina, PACMak bat, Podemosek 13, Ciudadanosek 2, Ciudadanosek ere ez du askorik lortzen, Lliures por Europa bat, Voxek 2,
Eta, bueno, hemen gero PPek 27. PPek 27 aterako zituen. Beraz, behiratzen balen badugu pixkoa eta hauteskundetan, aintzineko udala hauteskundetan, eta betire dio, eta hau ez da, honek ez du erra nahi inoloko baliorik baduenik, baina, tira, konparaketa bat egiteagatik eta denbora egiten ari garen ez. Sensazioa da, ez, PP, ez, UPN-eren bozkatzailea, ez, nik uste UPN fuerteago gondela normalki, ikusita, ez, eta igual zati bat bai PSOE-era gandela. Hemen gehitzen aldire, gehitzekotan pentsatzen dut PP, Vox, Ciudadanos eta PSOE. Beraz, hemen izaten aldire 60 eta 65 boto. Begiratzen balen badugu aintzineko hauteskundetan, Arizkuneen udalera 97 boto atera zituzten, 97. Gero Abaiek 45 atera zituen, hemen 62, beraz gora goiti joan da. 117 atera zituen EH Bilduk eta 142, osake baita ere gorakada nabarmena da. Eta, bueno, dena den, zu garanduzuna sistematiari ikusi beharko da guzi honetatik, gero nola bandatzen den izquierda-ezkerrako botoa. Nondik hartzen duen, ze tokietatik hartzen duen, zekatik kontutan hartu behar da. Hartu ezakela denetek. Bai gero baiti, bai EH Bildutik, hartu ezakela. Zegatik kontutan hartu behar da, aintzinekoan 44 izan zituela ezkerrak eta 18 izan zituela auzolanek. Hor beraz, jaba ziren 66 boto. 66 boto zituen, orduan hemendik nonbaitetik bildu behar ditu, ez dakit horren beste edo, beraz aldatu egingo da gauza. Baina tira, bien bitartean gutienez badire emaitzak, hemen erratzukoa dugu orain, hau bai erran behar ja dugula udalekoa, 169 EH Bilduk, Navarra Sumak 27, gero Abaiek 40 eta izquierda-ezkerrak 40. Hori da erratzukoa. Alderatzen badugu pixkoa eta aintzineko hauteskundeetan izandakoarekin, ikusiko dugu ja erratzuk aintzinekoetan erran behar UPN-ek 58 atera zituela, untekoan 27 atera ditu, berakada nabarmena da, hor erdira erran daiteke ia erdira ez, baina hortzen etorri dela, bai erdira. Gero Abaiek 35 atera zituen, hor 40, gutxi gora bera mantendu egin da, baina pixkoat jetxiz. Erran behar EH Bilduk 157 atera zituela orduen eta 169 ateratzen dituela orain. Eta beste aldetik ezkerrak 34 atera zituen eta 6 atera zituen auzolanek, beraz 40. Hor, erten den bezala mantendu egin dira, auzolanek eta ezkerrak atera zutenak, eta 40 boto horiek izan dira. Horiek erratzui dagozkionak. Eta baita ere ben, sartu zaizkigu, ez dakit, Nafarroako parlamentukoak diote, Elgorriakoak, Nafarroako parlamentukoak, EH Bilduk 55, gero Abaiek 48, hauek Navarra Sumak 14, PSOEk 7, Podemosek 3 eta Voxek 1. Beraz ja hasiko dira emaitzak gurutzatzen. Igual, konparatzea ikusteko Europarekin ditugula lehenengoa parlamentukoak hori izango zen ikusteko... Hau parlamentukoak dira dena den. Bai, eta gu Europa Elgorriaga. Hau datuak konparatzeko adibidez, errazuko Europakoak eta udaletxera. Hor baitu datuak, batzen baduzue lehenengo grafikoa, EH Bilduk Europara 176, eta Baztango udalara 179. Eta ditu gehiago. Eta gero Abaiek bazituen Europara 50, baina Baztango udalara Europara 50, hor galdu ditu 11. Noa joan dire? Joan direni pentsatzen dut Baztango ezkerrera, iruditzen zaite. Eta gero eskuinak, PPek zituen 11, Ciudadanos 2, PSOEko 21,
batzen baditugu besteak, UPNek ere ez ditu alderdi hortatik botoak bildu. Ez, nik uste hor, bai, bildu. UPNren bozkatzaileak hor nik uste ez dutela ikusten bere burua PP edo Ciudadanos. Batzuk bederen ez dute ingarbi noragan, ez? Ikusten da. Ez. Horren bai, Bildu ematen du, bere datu boto emailea nahiko establea dela. Eta goiti baten. Eta beste aldetik, ematen du... Eta datu hiekin igual bosgarrena, ez, mantentzen bada, ematen du hogei, baino... Hauek hor ikusten ari garenak, datuak dira baitere, parlamentariak, hauek realizazioak oraindik ez digu argitu, hain zuzen ere Nafarrokoak diren, Nafarrokoak ditugu, Nafarroko parlamentukoak. Nafarroko parlamentukoak, hortzen, baina karo, hor ikusten ditugu botoak einiko oinik zensua oso behian gaudela, baina tira, hor gure ikusleek kasi gu baino bekio ikusten ariko dira. Datu zehazak, ez gaitezen gehiagi solastu. Eta bigarrena geroa bai. Ez, bigarren indarra geroa bai dago. Ez, hori ikusten da, datu guti da, txikia. Baina kontutan hartu behar dugu, soziologikoki botu kopuruaren banaketa Nafarroan. Herri txikia. Nafarroko iparraldeko egoera eta herriberekoa erabat ezberdina dugula. Guk hemen egon daitezke Bildu, geroa bai, noait... Baina hauek okerez banako... Baina herriberan askotan gatazka bideratzen da PSOE eta Navarro Sumaren artean. Nafarroko parlamentukoak ere iritsi zaizkigu, eskurrakoak, noski, berizikoik herri txikitakoak etorri zaizkigu, gu hemen bastanen esperoan gaude, baina tira bin bitartean. Eskurran, Nafarroko parlamentuan, Bilduk 25, Geroa Baiek 24, Navarra Sumak 8 eta PSOEk 7. Hemen alderatzen badugu, ikusten alda Geroa Bai jetxi egin dela, ez, mantendu dela, berdinak, Bildu igo dela 3 boto, Europatik, Navarra Sumak ez dago hemen 8 ditu, PSOEk 7, hemen 10 zituen, 3 galdu ditu. Beraz, hor pentsatzen du Navarra Sumak ere, zerbait hemen ere mantendu izango duela Europakoa, agian PPen, zerbait agian. Edo, zugertzen nion bezala, agian ez dute garbi, ez dute identifikatzen UPN Europako horrekin, edo Navarra Suma ez dute identifikatzen PPekin, edo ez dire eroso sentitzen, edo dena izan ditekeena da. Beraz, emaitzak ikusten ari gara, pentsatzen dut oraindik ere iritsi arte denak solastu egiten garela uniz, baina emaitzak pentsatzen dut gero batean hasiko dira sartzen, eta sartuz bezala ikusiko ditugu. Datu gutxi hauekin ikusten duguna da nahiko estableak direla botoak, ez dagoela aldaketa hundirek, nola bozkatu den Europara eta nola bozkatu den gero udalara. Nahiko paretsu joaztela. Navarra Sumaren kasuan ez? Hori bakarra. Sumaren kasuan ez, baina bertzeta... Hemen bai ditugun datuek kontatuak 160 ikusten alda hori, eta kasu horretan Navarra Sumak 130 du, Geroa Baiek 123, gero okerrez balen banago Bilduk 123 baita, PSNek 115 o 13, okerrez banago, Podemosek 103, Izquierda-Eskerrak 102, Voxek 100, okerrez banago 0,76, gero ekuo dago, eta hor indar ezberdinek. Ikusten dugun koloren arabera Navarra Sumak 16 izango zituen, Geroa Baiek 13, Bilduk 12, 7 izango zituen PSNek eta 2 Podemosek. Okerrez banago? Baina kontatuan uste dut, oraindik oso apala dira, 0,79 ez gara uneko batera ere iristen. Orduan,
uste dut itxon behar dagoela. Adibidez, hori interesgarria da parte hartzearena. Igo dela 5 punto, batzen baduzu berriz, ez? 178an izan ontzen 2018an, eta orain zegoen 173an. Arraiozkoak iritsi zaizkio 2000 artean, begira. Arraiozko emaitzak, EH Bilduk 152, Navarra Sumak 53, Geroa Baiek 19, joan egin zainiku seinalea, Geroa 19 eta Izquierda Eskerrak kontutan 172, hemen gehiengoa, ikusten denez. Joan behar dugu pixkoat begiratzera gure txuleta, duela urte batzuetakoa, duela 4 urtetakoa, ze gertatu zen, Arraio zen, eta... Hemen Arraioz eta inguruan uste dut Arraioz eta Oronozek elkarrekin boto ematen dutela, kontutan hartu behar du ere Baztango Ezkerrako hautagai nagusia Florentino berez hemengoa dugula, Oronozkoa. Bueno, datuak, duela 4 urtekoak, UPNek 78 izan zituen, 78, orain 53 ditu, Geroa Baiek 18 izan zituen, orain 19 mantendu egiten da, EH Bilduk 115 izan zituen, 152ra igo da, eta erran behar gehituz Izquierda Eskerra 126 eta Auzolan 81, orduan kasu horretan jetxi egin dela zertxo bait. 126 eta 81 dira 207, okerez banago, 207tik 172ra. Beraz, jetxi eginda Izquierda Eskerra, jetxi eginda Navarra Suma baita Navarra Manki, eta igo eginda EH Bildu. Oraindik iristen ari zaizkigu hemen Elizondoko mailetatik, B mailatik Europakoa, eta hemen EH Bilduk 173 boto ateratzen ditu, PSOEk 83, Geroa Baiek 88, PPek 44, Unidos Podemos 19, baita ere gero Ciudadanosek 13, PACMak 5, Pueblos de España 2 eta beste batzuk 2. Hemen ere ikusten denez, oso emaitza honak, bai hori ez, EH Bilduk ezagite, hemen ere gauza bera ez dugu alderatuko, ez gara hasiko alderatzen ja, zengatik zu geraten zinun bezala Maiari, hemen gero Izquierdak hemendik nondik jasotzen ditun botuak eta horrek dena aldatu egiten da, ez dago konparaketa egiterik. Baina adibidez, kuriosoa da maila honetan PSOE bigarrena izatea. Hori orain arte ez dugu ikusi, ez? Eta PSOE izatea bigarren indarra, mai batean. Hoi Elizondoko 2B mailan gertatzen da. Aintzineko guztietan ikusi dugu EH Bildu eta Geroa Bai bietan, ez? Eta kasu honetan hor PSOE udaletxea botoek nola banatzen diren. Bai. Ze taldetara banatzen diren. Elizondo 2B mailan, 2B maila dugu hori, udaletako tasari naiz, udalekoan, UPNek 127 boto atera zituen, hemen 83 orain, beraz jetxera handia, Geroa Bai 84, beraz hortxe mantendu egiten da, 4 galtzen ditu, PSOEk, karo, hemen da, hauteskundetara, ez zen aurkeztu eta orduan ez zuen. EH Bilduk hemen 156 boto atera zituen, itzineko hori, orain 173, jarran daiteke 17 boto gehiago atera ditu kontakoan, eta hemen Izquierda Eskerrak 72 eta Auzolanek 50, bien artean, beraz, 120 zerbait boto. Kasu honetan bai, Unidos Podemos kasi 40 ditu hemen. Boto hori imaginatzen du gero Ezkerrara modela bai. Beraz, horrela dijoazte emaitzak, dijoazte mantxo egartzen, oraindik hor dugu baita ere parlamentua. Bai, ez da iristen eguneko batera.
Ehuneko batera. Ez da iristen. Baina orain, kontuak goitian. baina mugitu da pila bat, ikusten duzuen bezala Lasaitik. panorama lehenagotik. Ez du ezer ikustekorik. 18 mantentzen ditu Navarra sumak, 11 ditu Geroa Baiek, 11 kasu honetan izango zituen Bilduk, 8 izango zituen PSNek eta 2 Podemosek. Podemosena bai mantendu egiten da, baino hor ikusten denez, alde batetik, aintzineko hauteskundeetan 15 balen bazioen UPNek, UPN-PPek, kasu honetan 18 igo egin, erran duzun bezala eguneko bata dugu, eta hor, segun ze herri tokatu den, ze toki tokatu den. Baina normalean Podemosen botoa ez hirikoa da, ikusten da ez, norbait ere mobilizatu dela gehiago hirietan, ez, Nafarroko iparraldean baino, edo, Riberako zenbait hirietan, bai. Ez, UPN, edo Navarra sumaneko toki guztietan dagonez, eta pentsatzen dut... Depende zen merindadea den ere. Herri txiki-txikienak izango dire, kasu honetan pentsatzen dut, o pentsatu nahi dut, zeren eta lehenbizikoek iristen direna, zenbaketak egiteko, ja iristeko herri batzuk jamaituak izan dute, baina oraindik batzuetan, segurazki ere, orain udalekoak egiten hariko dira. Beraz, parlamentukoan, azkenekoak izaten dire parlamentukoak, eta parlamentukoak ez dira hasi izanen ere sartzen. Itxoin dezagun bien bitartean ja argibide gehiago etortzen zaizkigun bertze herrietatik, oraindik erran daiteke herriek ja jakingo dutela, herri batzuetan ja jakingo dituzte edo joango dira jakiten, baina bai nabarmen ikusten dena da EH Bilduk udalari dagokionez, orain arte ikusitakoan arabera bintzet, mantendu edo igo egiten duela, ez? Nik uste hor, bosgarren zinegotzea intzinekotan, ez, hain justo, ez, etxuna lortu, honetan, igoera horiekin eta mantentzen badira kopuruak, lortzen alduela, ez? Nahiko establea dela, bai Europara eta bai bastango dalera oso antzekoa dira. Hemen ikusten ari gara azpilkuetakoa ikusten ari ginen, orain joan zaigu, hemen dugu Amaiur azpilkueta, EH Bilduk 163, Navarra sumak 30, Geroa Baiek 28 eta Izquierda Ezkerrak 19, zer dakarzue burutara horrek? Berdina, segitzen duela, ez, herri kenduta Arraiozko eta Aronozko herriko, ez, datuak ikusita, bertzetan, berripikatzen den kontua lehenengo EH Bildu eta gero Ezkerra. Egiarren hemen, kasu batzutan Geroa baita ere, alderatuz aintzinekoetan. Baina herrietakoan, ez, nik uste herrietako udaletxera ikusi duguna, parlamentukoetan eta bai eta Europakoetan bai da gero bigarrena, baina nik uste denetan nahi garena ikusten orain udaleko hauteskundea direnak, kenduta Oronoz eta Arraioz, hor Ezkerra gelditu dela lehenbizikoa, bertzetan EH Bildu lehenengo indarra eta bigarrena Ezkerra. Hemen, aintzineko hauteskundeetan udalera diot, hauek berai, parekatu behar genuen, duela 4 urtetakoa. UPNek 50 izan zituen, beraz, 21 botoko jetxiera du orain. Geroa Baiek 30 izan zituen, beraz, mantendu egiten da. EH Bilduk 89 izan zituen, beraz, bikoiztu du, erran daiteke bikoiztu egin duela. Eta Izquierda Ezkerrak 70 izan zituen, eta hemen berriz Auzolanek 27 bien artean, erran daiteke ja, 18 boto izan zituztela. Osea, jetxira nabarmena baitere, erran daiteke ja 60 boto inguru jetxi direla Izquierda Ezkerra, baita ere Amaiur azpilkuetan. Hemen EH Bilduk nabarmenki erran daiteke bere gobernua agian berak eginiko lana ongi ikusia izan dela. Edo talde potentea, ez? Ere, igual talde potentea hauteskundeak aurkeztua. Baina, ez, Ezkerra galdu duen horiek, ere trasbaseare izan dela. Jendea saritzen ari dela bere gestio politiko eta ekonomiko bastango. Agian baita ere hautesleetariko bat bertakoa izatea, agian horrek ere bai, izan daiteke, gau guzi horrek, pentsatzen dut gauzaiek ere kontutan hartzen dela. Eta hurbileko jendea, errestasuna hitz egiteko,
ez dakit, zenbat aldagai egon daitezken hor. Baina bai ikusten da, nolabait arteko gestioa jendea saritzen, onartzen ari dela azken urteetan egin den lana. Eta ni uste dut jendeak ere oso garbi ulertu duela, ez? Ze zorrak hartu zituen, zenbat milionetakoa ziren, eta zenbatetara jaitsi duten. Suposatu zorrek, ze diru kopurua milionetan kentzen dizun zu gestiorako erabiltzeko. Eta izan diren baliabidekin, ematen du besungi kudeatu direla. Badakigu direla behar pila bat oraindik, gauzatu beharrak eta utegura, baina ematen du jendeak hori ere begi honez ikusi duela. Herrietan agian nabarmenago, erran daiteke dela, oraindik ez ditugu maila asko izan Elizondokoik, baino herrietan, herria dira lehenbiziko bozkatu direnak, hori horrela izan da, ez? Herrietan ongi baloratua izan da Iniko lana, orain ikusi behar, Elizondok pixua handia du. Elizondo da azken finean boto gehien duen tokia. Eta Elizondo da askotan eztabaida handienak sortzen dituenak, zer hor interes asko izaten dira. Etxe bizitzak direnak, museo etnografikoen afera ere hor egon zen, tartean, Elizondoko kioskoa zela, Elizondo berez, nolabait erten dut, eztabaidarako gune nagusia da baita ere. Behar bada herri txiki hauek eskaera aldetik eta xumeagoak dira, apalagoak dira, eta bueno. Baina Elizondo beti badauka bere, nolabait erteko bere eztabaida eta bere interesak. Kuriosoa da, ez? Bertze herrietan ikusi dugu adibidez Etxe Bilduren igoera, 20 botoko diferentzia da 15 edo 10, ez? Kasu honetan, bikoiztea botoak, badago hor zerbait gehiago, ez? Bertze guztietan dena manganeoz 15, 20, eta kasu honetan bikoiztea indarrak 163-raino, badago hor. Hementxen ikusten ari gara, gure ikusleek ere ikusten ari dire momentu honetan, gehien bat Azpilkueta eta Amaiurko emaitzak, joango dira etortzen besteak, oraindik herri tipienetatik heldu zaizkigu, baina tira, iristen diren bezala, azken finean, azkenekoa atorri arte, ez dugu osatzen erten den bezala puzlea, ez? Orduan arte, solasen aituko gara, baina... Eta hemen baditu, gertatzen da gainera baditugula 3 puzle osatu beharrak. Eta ez dakigu, konparaketa horiek zenbatetaraino emango duten antzekotasuna ikusteko, ez hemen badirudi, bai ez. Europako legebiltzarrera bozkatu dena eta bai udalera bozkatu dena, badaukatela antza. Depende alderdia, ez? Hor berez ere, ze igual EH Bildun botoan ikusi dugu baietz baduela pixantzekotasuna, baina bertzeak nik nahiko galdua ikusten dut sumo, bai, ez? Bai, eta gero hau Bairena adibidez, ez, ikusten da gehiago Europako Parlamentoan egoera izan duela, baina gero herrikoetan ez da inbertze, mantendu doa aintzinekotan bezalakoa. Eta ikusi beharko da gero, Nafarroko Parlamentoetan, gero, bai, orduan hor da bere jokoa, hor dago Uxue Barkos, eta ez, Uxue Barkosek badu tirona. Orduan... Agian gerta daite, Uxue Barkosek Iruñean, Nafarroan izatea hori, orain ikusten ari garaia berriro beste datu gehiagorekin, datuei aldaketa, 1,34, eran daiteke oinek oso apala dela. Hauek eran daiteke zuzenean ja ministeritzatik jasotako datuak direla, beraz Nafar gobernuak eta denak, datu orain arte zenbatutakoak direla. Erran behar, bai ikusten duzue, Uxue Barkosek agian boto gehiago jasoko dituela baztanen eta eskualde honetan bertako geroa baiek baino? Bai, nik uste, hori aintzinekotan ere pasatu zen. Nik uste zituela, igual 300 boto diferentzia zen, udaletxean lortu zuten botoa geroa baikoek, uste dut bizi negotzi eta 700 boto inguru izan ziren, edo 600 luze, eta gero 1000 eta zerbait izan zen gero parlamenturoko zerren, orduan hor dira 300 boto, eski Uxue Barkosen figurak mugitu zituena bere alde. Eta, Espainiako hauteskundeetan ere oso emaitza apalak izan zituen geroa baik. Azken batean, 22.000 boto, eta nik ikusten dut 50.000 goiti atrako dituzela parlamentuan. Eta gero diputatuetan eta nola izan banaketa, baina
nik ez dut uste okertuko dituenek emaitzak, nik uste goiti, ez gango dela. Igual baztanen, gorengo datu hauek ere, batean hemengo politikak bertze faktore batzuk mugitzen dute, edo hautagaiak, edo ikusten da diferente bozkatzen dela. Baina Nafarrokoa nik uste Uxue Barkos, zakit. Hemen badago beste eztabaida bat ere. Hor, garbi dirudienez ikusten da Navarra sumak irabaziko duela, ez? Gehiengo atzola izango inondik ere, baina orain ikusi behar da beste taldeetan zein izango den bigarrena. Eta hor ere badago aiterteko eztabaida, eta hor daude 3 talde. Gero Abai, EH Bildu eta PSOE. Horren PSN. Horren ikusi beharko da nork izango duen eskumen hori ondoren bideratzeko Nafarroko gobernua. Eta hori da nobaitere eztabaidan dagoena. Uxue Barkos eguadura tiruna egia da. Egia da, gero Abaiek atatzen ditu eta izan ditu boto gutxiago udalerako Nafarroko legebiltzarrerako baino. Eta Uxue Barkosen nobaitarteko bere kudeaketan eta prestigio bat izan du. Eta dutzen zait, aurpegia eman behar duenean eman duela, arazo guztia aurre egin diela, eta nobait irteerak eta bilatu dizketela. Eta ikusiko da. Datuen arabera ikusiko da. Negoziazio zailak aurrikusten dira hori ikusita, eman dezagun hor, bat kakotx, 33 botuekin, 18 zituen Navarra sumak, eta 8 okerez banago, zuen soek, bien artean gehiengoa izango... Ez momentuz ez, 23. 23? Ezen batu duzu? Bueno, bai, 8 eta 15. Nik 18 iruditu zaiz zaudela. 18, bai. Iruditu zaiz zirela. Bai, 18 eta 8... 15 notatzen dituen, Eta besteek ameka, 8, hor... Eta bi, 24, Podemoseko biek, 24. Hor ikusten denez, 26, 24, egongo litzateke. Zumbiliako emaitza ditugu, hauek udalekoak, beraz, hemen EH Bilduk 314, eta baita ere baditugu 2015an atera zuena, hor ikusten da aldea. 314 orain, 229 atera zituen bere garaian. Beraz, erran behar, gaude Zumbilian bat bakarrik aurkezten zen, ez zuen areriorik, horren bestez, bera izango zela alkate ziurtzen, baina hemen ikusten denez, bozkatzeko orduan hazkunde bat bai badagoela. Ez dakit izan den parlamentukoari joan eta horren ondorioz, zerin eta berez, bestela, ez du jaramon handirik, zerrenda bat bakarrik, lista bat bakarrik auskatzen balen bada. Baina kriston hazkundea, un boto kasi dire, jode. Kusiarko zen Nafarroko parlamentura nola banatu diren, bai. Horren kusiko duzu soziologiko datu errealago batzuk, bai. Zegatik... EH Bildu zenbat bozkatu duten, zenbat duten gero Abaiek, ze pisua duen, eta besteek. Zenago zlozen ginela, gero Abaiko datuak baztanen, 2018an, 618 udaletxean, eta 1139 parlamentura, doblea. Doblea kasi Uxue Barko zenkin, eta nik uste, aldatzen da botoa. Bai, zen eta normalean, egan behar da, Zumbilian ere, garai batean gero Abaiek mintzat, indar desente izaten zuela. Alkatezkoa ere bere garaian izan zuen, izan zuen edo mintzat, ea zen garaian eta garai haietan, beraz, horren bertzez, zuei iruditzen zaitzue, zailtasunak daude, nola baitere lortzeko zerrendak eta horrela herrietan, herri txiketan ikusten dugunez, batzuetan mintzat ezin osatu zibiltzen direla zerrendak. Bai, nik uste baietz, ez? Gero eta herri txikiagoa, gero eta arazo gehiago, ez? Handietan jende gehiago, azkenean... Nik ikusten dudana da, udalarat aurkezteko eta ez dela inongo arazorik, zerrendak osatzen dire, jendea presa egoten da. Arazo gehiago dago herrietako alkateak eta bilatzeko. Hortan bai dago arazoa. Makiabi dugu herriko nukide. Eta hortan bai nik ikusten duala. Horten nik uste lan egiterakoan ere baldintzak eraba desberdinak direla egin lana udal batean edo herri batean lan egitea. Orduan nik ez dut duritzen, bai kontuetu nahi zerrenda batzuetan, zuzizen aipatuko baino jende asko errepikatzen dela, jende berdintsua. Orduen ematen du nolabait erteko ez dituztela berditzen, ez dagoela ordezkorik, geratu direla
nolabait talde itxi batean, sensazio hori ematen din niri. Bestatzuk ikusten ditut, ez, badituzte, etiko aldetik ere badukate beren konpromezuak hartuta, ezin direla egon bi legealdi baino gehiago, eta jendea berritzen da, eta betetzen dute, hori betetzen dute. Orain parlamentukoa ditugu, oraindik oso txikia da, 1,69, baina nik uste bihotzea, hemen jarraitzale guziek ibiliko direla taupadaka alde batera bezera. Momentu honetan 16, eta 12 eta 2 Podemosek, 26. Kasu horretan, Navarra Sumak eta PSN-ek 24 izango lirutek. Baina uste du gau bukatu arte, alde batetik bezala eta hor egongo dela. Zein kontutan edukita aurrekoetan ze botu kopuru txikiekin lortu zen aldaketako gobernua, ez dakit, nire pentsatzen ez dugula jakingo azken momentu arte. Hemen bai beharko dugula 100%. Beharko jakiteko enola geratu. Eta Iruñeko udaleko datuak ez gara ematen ari, baina, agian hor oraindik gauzak estuago ibiliko berateke. Baina tira, han ere izango dituzte istiluak, guke batez ere parlamentukoak hartu ditugu, agian gero beste momentu batean lasaiago sartuko ditugu Iruñeko udalana, baina tira, momentu honetan bintzet Baztangoai heldu diogu eta baita ere Malerreka eta Bortziritako emaitzei. Europako urrozkoak iritsi zaizkigu, Geroa Baieko 19, EH Bilduk 18 eta PSOEk 15. Hauek dira urrozen eta Europako hauteskundei dagokionez. Horre ematen du, zonalde horretan ezkurra, urroz, ikusi ditugun hori inguruko herrietan, Geroa Bai da lehenengo indarra. Benetan, hor badire lau herri edo, lehenago ere ezakitu urroz, bertza ezkurra eta bertzaren bat atera da, ez? Elgorriaga. Elgorriagan EH Bildu. Ez, baina hor goitiko zonalde horretan, Espainiako azkeneko hauteskundetan ere, atera zenean udaletxe mapa, hor ere baziren lau herri, lehenengo indarra Geroa Bai zena. Eskurran ere Geroa Bai da biziko, itelau, 2 boton diferentziekin, baina... Bastan bidazoan, igual hori eta Lesaka hori biliko da, hor Geroa Bai lehenengoa bertzetan. Lesakaren lehia handia izanen da, pentsatzen dut, Lesakan beran hemen udala, hauek ditugu datu zehatzak, hemen ikusten ari gara. Baztangoak, denak izango ditugu, berez oraingoak balen badira bintzat. Almandoz Berrotako ez daukagu. Elbete Elizondo ere ez, Lekaroz Gartzain ere ez, Almandozkoak 15ean 76 atera zituzten. Berria dira Iruritakoak, lehenago zitugola aipatu, hor bira Iruritan. Iruritak 156 bozka, 217 urtekoan, 217, eta Navarra Suma. Eta 43 Navarra Suma, eta 86 honetan, beraka da berriz ere. Nabarmena. Geroa Bai ere beiti, 70 atera zituen 15ean, eta orain 57. Eta berriz ere ezkerra goiti. Bai. Ez? Edo ez? Ezkerra. Beiti ere, 50-etik 43. Errazun egin du gora zertxo bait. Eta ezkerrak egin Erratzun bai. Iruritan, EH Bilduk egin du goiti 157-tik 169-ra, kerez balen bagaude. 58-tik 27-ra jetxi da, beraz, erten zuen bezala Navarra Sumak, hor agertzen den bezala goian. Eta zugeran duzun bezala, gora zerbait egin du Geroa Baik. Ez, barkatu, beiti. Eskain nintzen erratzukoak erraten, erran beharrean, bai. Noski Iruritan, 156-tik 217-ra, sekulako igoera izan da. 153-tik 96-ra,
60-etik 50-era eta 50-etik 53-ra. Jaitsieretan txikiena erran daiteke izquierda-ezkerrak izan duela. Eta Zubietako datuak ere baditugu, bi bitartean, Europakoak EH Bilduk 105, geroa bai 30, Podemosek 5, PSOEk 4, Unidos por Europa 4, PPk 3. Hemen izango liezteke, beraz, eran daiteke erabat... Garri dago. Ciudadanosek ere bat, osea, Unidos por Europak biek adina baditu, eta PSOEk ere 4, osea, hor eran daiteke estatuko indarrak eta horrela, erabat boto gutxi izan dituztela, bai Podemos, PSOE, Unidos por Europa, Ciudadanos eta PPk, hau Zubietai dagokionez. Eta, horiek dira pixko bat datuak ikusten dugunez, hemen mintzat, udalan EH Bildu bateak. Nik ikusotena EH Bildu gora dijoala, botuko poraldetik, beherakada nabarmena Navarra suman, koaliziondoga falta direko poraldetik eta nahiko esanguratsuak dira. Eta gero besteak antzeko parezido. Ikusi behar dira Elizondoko datuak, baina bastango ezkerra eta bai gero bai, antzeko batzutan gora, beste batzutan bera, eta ikusi beharra. Parlamentuko keri batek aldaki kasuik egin, zekatik nongo botuak ote diren, herriberakoak, hemen goikoak, nongoak sartu ote diren, hemen ikusten dena Navarra sumak 16 parlamentari izango zituen, geroa baiek 13 izango zituen, Bilduk 12, hemen PSOEk 7 izango zituen, eta Podemosek 2. Bai nabarmentzen da, Podemosek beiti egin duela, zerbait, edo desente. Kasu honetan, geroa bai kendu dio PSOEri, ez? Aintzinekoan ikuste zola 8 PSOEk, eta kendu dio bat. Horregatik, ez, eudelako lehenago 12 berdin doa, eta orain 13 geroa bai aintzinetik, bildu gainetik. Baina, oraindik eguneko 2,26. Ez da deus ere. Horrek eran nahi du, ez baginun ere erraten... Bueno, kusiko da. Boxek 58, hori ikusten dut. Dena den errandakoen arabera, ziga aniz egin dugu lehendabiziko herria. Orduan, tendentzi bat markatu da, ikusi da, eta nik uste, datu zehatzak ez ditut eta zenbatu beharko litzateke, baina portzentaietan nik uste antzeko parezido. Aintzikunekoan hori gertatu zen, eta gu harrituta gelditu ginen, zeratik, hain herri txikia izanik eta hobi herri, baina txikiak izanik, hain boto kopurua izan da, gero hori alderatzean dena, hola gelditzea, harritu ginen, horregatik aipatu dut gaur, ez dakit zer gertatuko den, baina tira, mantxo badoa gaua, pentsatzen du jendea han hemenka ibiliko dela jakinailean, zer gertatzen den, aunque bastanen ikusten denez nahiko errex, 5 agian aterako ditu EH Bilduk. Herrietan ikuste erran duguna lehenago, Eronoz eta Arraioz kenduta, ez ezkerra galitu dela lehenbizikoa hor, gainerako guztietan EH Bildu. Eta gainera, herri batzutan, Amaiurren eta zein zen bertzea, Iruritan ere, kriston igora, orduan. Pues dakit, nola den, gero Elizondoko botuak eta hor ere egin deuniz dagoen, hor bolintzatuko dute, baina igual bortz, nik uste baietz, bortz. Baina, ikusiko da. Kiniela egiten ja hasi gara, Gero kiniela horiek. Ez, 5 aipatzen du, aipatu zenuen asmoa zutela 5 ateako zela eta 4 gelditu zirela, tendentzia ikusita. Hala ematen du, oraingoan agian lortu daitezkela 5, ematen du. Eta kasu horretan, geroa baiek erreten zuen bezala gobernuan sartu nahiko balu, zuek ikusten duzue, bidezko izango litzatekeela, horrelako akordio programatikoak eta horrelako gauzak, edo nola ikusten duzue, ze koxka ikusten dituzue hor.
gero gongo zen Nafarroko Parlamentuko kontua eta guzti hori. Nik uste dut ongi etorriko zela. Nahi dut udala gutxien ez talde guzti ireki egotea, ez? UPNek eta ez badu gehiengoa eta seguran ez da sartu izan, Navarrasuman ez da sartuko, nik uste dut hor taldetik eta programen inguruak iritsi behar direla adostasun batetara. Eta nik uste dut gai baldin bagara badira, nolabait erteko, Nafar gobernuan ados jartzeko, hori nolabait ere isladatu beharko litzatekela bastango udala era. Uste dut ez dira kontrajarriak izan behar. Egia da tokiko egiten direla aliantzak, baina nire ustez positiboa izango zen. Nafar gobernuan, han egin genuen mai inguruan, erabat erran daiteke talde bat bezala aurkeztu zirela nahi lau hautagai izan, nolabaiteko gobernu sensazio bat eman zuten, eta han saiestu egin zituzten gainera nolabait ere zituzten ezberdintasunak. Horietariko bat da abiadura handiko trena, hori izan zen, eta hemen, erran ziteken, hemen, bazanen, aroztegia izango litzatekela, ez? Desadostasuna handiena. Euskararen legea, Euskararen legeare azkenean hor, ezkerrak, komisiones hor, sindikatuak eta, ez zuten, noitere lege berria egin, zonifikazioak egin gainditzeko, ezakit horri marko ziren, gauza unitz solostuta. Baina, bederen, baina ere garrantzitsua da ikustea non ginen, ez? Bueltatzea 2008 baino lehen, ez azkenean, ze politikatik etortzen ginen eta nola, ez, UPNek eta PSOek nola egin duten, ez? Azkeneko 30 urtetan Nafarroan ze astakeriak eta egin dituzten, ez? Eta ikusten duzu baita ere, parlamentuko kontu eta solasten, PSOE ekartzen aldutela baita ere, gehiengoa izanik eman dezagun gero bai Bildu eta Podemosek ekartzen ali izango zutela berera PSOE edo zail ikusten duzue? Hombre, hori Bildu egonta, nik zail ikusten dut. Pentsatzen dut, lortuko balez horren bezala aldaketako talde hauek bat egitea, politikoki uste dut PSOE interesatzen zaiola, PSNei interesatzen zaiola oposizioan egitea. Zen gaina izango ikusiko du, ikusi behar dira emaitzak oraindik ez, eta iritsi akordio puntualetara gobernuarekin. Beste aldetik, Bildu baztertuta osatzea gobernua ere zaila ikusten dut. Ez dut erran ukaezina dela, baina zaila ikusten dut. Nor lideratu beharko luke, talde hori, gobernu hori, guzti hori. Azken batean hori dira politikoek erabaki beharko dutena. Norekin elkartu, ze programa eraman aurrera, eta lau urtetarako, finkatu. Almandoz berretako datuak etorri zaizkigu, hemen Bildu 79, Navarra Sumak 50, Geroa Baiek 29 eta Ezkerrak 33. Kontutan hartu behar da, hemen Begoña pixko bat erran daiteke, orain ere pixko bat agian bazterrera egin dula bere burua pixko bat, baina kontutan hartuta parlamentarioa izan dela, gobernuan egondu dela, eta oraindik ere zerrendan agertzen dela, ikusiko ditugu pixko bat alderatuko ditugu beste urteetako datuak, baina ze balorazio egiten duzue? Dar, ez, zonalde bakarra bigarren indarra dela Navarra Suma, ez? Aintzinekotan ikusi dugu, Kendutaronoz eta Arraioz, lehenbizikoa zela Ezkerra, eta bigarrena Bildu, kasu honetan Bildu lehenengo indarra, eta bigarrena Navarra Suma. Eta kasu honetan Ezkerra hirugarrena. Baina bertze guztietan. Alderatzen balen badugu, barkatu, aintzineko urteetakoetan, errango dugu UPNek aintzinekoean, 76 atera zituela, hemen baino 26 boto gehiago. Geroa Baiek 19 atera zituen, orain 10 boto gehiago. Bilduk 57 atera zituen, hemen 12 boto gehiago, 79. Eta gero Ezkerrak 15 atera zituen, eta Auzolanek 17, bien artean 12, beraz 13, hortzen daude, boto guztiak erran daiteke hortzen daudela. Batez ere Ezkerrakoak diot, hor mantendu da. Beraz, hori ikusita, beiti egin duen bakarra Navarra Suma izan da. Eta hori kontutan hartu behar da, pixu handikoa dela Begoña, herrikoa,
Pues ja, guztia zenbatuta, 100 boto igual galdu ditu Navarra Sumak, ez? Ikusi ditugun herri guztiak ikusita, denetan izan du gainbera, más o menos, 1 boto igual, bai. Zegit, eta ber, Elizondon ematen bada, igual, bai, zinegotzi bat igual galduko dute. Ez, zegit, eta ber, Elizondon ikusiko da, baina ikusita guztietan, nahi dela bitigaten, nahi. Beraz, horrek zeri leporatuko zieneten Navarra Suma behiti etortzea? Pues, ni batetik hori, zerrendarena lehenago Maiarik aipatu gabe izena, ez? Hor ikusten zen, pues, nahiko errepikatua dela zerrenda, ez? Ez dutela odol berria, ez? Gazteria ere, gazteri guti dago zerrenda horretan, eta dauden gazteak dira justo pues, zinegotzien seme-alabak edo oso parentela ezkerren erraten dena, ez? Eta nik uste soziologikoki ikusten da bai baztanen edo da gure inguruan, pues, gazteria edo ez dagoela, ez? Soziologikoki bederen ez idei hain eskuindarrak eta ez hain espainolistekin lotuta, ez? Eta seguro ere, pues, bueno, direla faktore gehiago, pues, ez azken batean euskararen kontrako politikak egin dituztela, ez ekonomikoki ere nola utzi dute Nafarra, pues, bueno, badire hainbat gauza, ez azken batean kudeaketan eragingo zutena. Baina nik uste hor, gazterian ikusten da, pues, ez dut ikusten nik hemengo baztaen aldeko gazteria arras Navarra Suma zale, ez? Nik sensazio hori dut. Gero, igual bere botoa sartu da ere botoa. Ez dela agian eraikitzalea ere egiten den oposizioa izan dela erabat. Bueno, Lekaroz Gazkainen, duzu orain hortxen ikusten, EH Bilduk 156, Navarra Sumak 61, Geroa Baiek 55, eta Izquierra Ezkerrak 34. Europakoa hemen genuen, Matxari hortan aditua da konstenen konparaketak, eta, bueno, nik bitartean esango dizuetena da aintzineko hauteskundeetan, nola gelditu zen Lekaroz Gartzain. Lekaroz Gartzain aintzinekoetan 80 atera zituen UPNek, beraz, iaia 89 boto galdu ditu. Geroa Baiek 58 boto atera zituen, beraz, goiti egin du, 5 boto. EH Bilduk 112 atera zituen, 156 edera joan da, horrek nahi du, ja 34 boto gehiago, eta bertzaletik Ezkerrak 56, eta baita ere auzolanek 55. Hor Ezkerrak ere galdu egin du. Ari ginen zurekin, Matxari, Bizkoa solastean, alderatu nahi zenituen Lekarozko Europakoak eta udalera gandirenak nola ikusten duzu? Bueno, Europara joan direnak, adibidez EH Bildun, joan dira 122. Eta ikusten dire Baztango udalera joan direla 150 Horren gorakada nabarmena. Geroa bai, ikusten da mantentzen dela. Zituen kopuruak, Europara zituen 54, eta uste dut orain ditula 55. Mantentzen ditu, bai Europako bildu zituen botoak, eta gero besteak beherakada. Bai Upen eta bai Baztango Ezker. Arizkungoa ikusten ari gara, 2019koa, gero ikusiko ditugu eta alderatuko dugu 15koekin. Hor ikusten dugu EH Bilduk 179 boto, Navarra Sumak 55, Geroa Baiek 59 eta Izquierra Ezkerrak 37. Alderatzen balen baditugu aintzineko hauteskundeetan izan zirenakin, errango dugu, Arizkungoak, bilatu detzagu lehenbizikoek, Arizkunen UPNek 17 boto atera zituela, beraz, jetxi eginda 40 boto, 42, zehazki, zuzen erranta. Geroa Baiek 45 atera zituen orduan, goiti egin du 14 boto.
EH Bilduk 117 atera zituen, orain 169 ateratzen ditu, beraz, erran daiteke 52 boto gehiago, iaia 103 gehiago, 130, bat, iruko bat, eta gero bestaldetik ezkerrak 54 eta baita ere auzolanek 18 eta kasu honetan 37, beraz beherakada nabarmena baita ere, kasu honetan izquierda-ezkerrak izango dutela hobiek gehituz, izquierda-ezkerrak 7 boto galduko zituen, baina erran daiteke hor beste boto bat. Hemen nabarmen garbi dago alde batetik Geroa Baiera gandirela boto batzuk, izan daiteke auzolanekoak edo hola zerbait, eta baita ere EH Bildura joan direla beste dagoen. Eta Geroa Baiko lehenengo autogaia justore hizkundarra izatea, ez? Igual ere da justo kasualitatea, baina herri bakarra bigarren indarra gelditu dela Geroa Bai. Osea, bertzetan nahi gara ikusten, ez? Henduta orain 2 Navarra suma, ez dagoela ez Bai Almando zen eta zein zen bertzea, Lekaroz aldea, eta bertzetan ezkerra. Baina kasu honetan, igual Joseba Moreno ez, Geroa Baiko hautagaia izatea, bigarren, ez, igual bi aldetatik hartu du. Eta gero EH Bilduko bigarrena ere, Juan Jose Ezkungoa, baita ere. Izan dezakela bere eragina, ez beti herri batekoak izate ematen duen hurbilagokoa, eta joera ikusten EH Bildu gora dijola, nabarmen, Navarra suma behera, boto kopurua galtzen ari da momentuz, Geroa Bai uste mantentzen ari dela, eta ematen du Baztango ezkerra ere zertxoa jausten ari dela. Ez duela batuketa hori auzolan eta Baztango ezkerrarenak, suposatu matematikoki boto kopurua gehitzea. Baina, ezkerra igual, baina bertzen batean bai igo da, ez? Non zen hemen aldean eta bertze toki batetan igual, ez? Igual herri mantenduko dela. Igual, ez ikusi beharko da dena batera, baina bertzetan, ez zuen, kendu dio batzutan tokia bigarrenari, Navarra sumari. Nafarro gobernuko datu batzuk ere etorri zaizkigu, gero horiek gatuko dira, baina tira guk errateko Zugarramurdikoak Bilduk 41, Geroa Baieko 33, Navarra sumak 14, PSOEk 11, izquierda-ezkerrak 2, Bosek 1 eta Podemosek 4. Hemen ere erran daiteke nabarmenki Bilduk eta Geroa Baiek irabazi dutela, eta, bueno, hirugarren indarra Navarra suma izango litzateke, laugarrena PSOE. Podemos ja 4 boto besterik ez du, ja 5garrena izango litzateke, eta besteak Voxek 1 atera du eta izquierda-ezkerrak 2. Beraz, Vox ere gure alde honetan beti bakarran bat izaten da, ez? Herri gehienetan gainera. Baina adibidez, ez? Entekit ikusita datu horiek, justo Navarra suma atratza 4, eta PSOE 11, ez? Zugarramurdi batean. Igual hor badago, igual Navarra sumaren, ez? Bozkatzaile batzuk igual gandire PSOEra, ez? Ikusteko, entekit, sensazioa, Horako diferentzia guti nik uste atrabarko zuela Navarra suma gaixago distantzia gehiago. Hor beste bat ikusten ari gara, ja 105 parlamentukoan, era bat aldatzen da, era bat gainera ikusten den bezala hori. 18 okerez banago, 18 izango zen ateratzen dituena Navarra sumak, eta beste aldetik 10 Geroa Baiek, 10 PSOEk, 10 EH Bilduk eta 2 Podemosek. Kasu honetan, nahiten nahi ez, PSOEk oso paper garrantzitsua jokatuko luke. Hor, eta gainera horrela ikusita, ez da Geroa Baiek eta PSOEk elkartuta ere eta Podemosekin elkartuta ere lukete gehiengoa lortuko. Horren bestez, PSOErik joan beharko luke Navarra sumarekin gehiengoa izateko, edo baita ere gehitu beharko zioten EH Bilduren bozkak. Oraindik 105 da bakarrik,
Beraz, horrek seguruenik ere aldaketak izango ditu, baina haizteon kontutan hartu dugu, batez ere herri txikiak eta igual gure aldekoak izango zirela iritsi direnak, horren bestez orain beste tokietako herrialdeak iristen direnean erabat aldatuko dela konposizioa. Iruritan parlamentukoa Bilduk 154, Geroa Baiek 124, Navarra Sumak Latroite 8, PSOEk 25, Ezkerrak 9, Podemosek 5 eta Bosek 5. Hau da, parlamentuko bozkak diotena Iruritan. Bilduk 154, Geroa Baiek 124, eta Navarra Sumak Latroite 8. Agian, ez dakit, oker ez banago, ez dakit errepikatzerik izango zen Iruritako... Bilduk adibidez buruz nago nik uste 217 zituela Baztango udalerako. Orduan, Geroa Bairen boto, osea, ez, 154 nik uste zuela inbertzi izanen. Seguro Bilduren botoak handira hor Geroa Bairera kasu honetan. Parlamentura, bai. Eta Navarra Sumak, Latroite 8 ez dakit, beste bazituen ustez, oker ez banago ere gutxiago, oker ez banago ez dakit, PSOEko 25, egan daiteke beraz, gerta leikela baita ere batzuetan, jendea bozkatzea Irurita, ez, Navarra Sumak 86, bai. Jetxi eginda, gehiago izan ditu udalera, ez eta buruz ari ginen eta buruz aritzeak batu behar arriskoak. Horrek arriskoak ikasten ditu. Beraz, udalera 8 boto gehiago izan ditu parlamentura baina. Mira, Podemosek ere 5 bakarrik, eta PSOEk adibidez 25. 25 izan ditu. Igual PSOE, Podemos parlamenturako ez ditu eskualdan lokez, ez ditu izan, emaitzak nahiko orain arte atra direnak egiarran txikiak dira, ez? Gramurdin ere, Podemosek 4. Bai, eta gero Ezkurran eta lako horretan ez da batzutan, ez da deus. Ez da deus ere. Hemen ikusten dugu... Elgorriagan ere, Elgorriagan, parlamentua. Urrozen adibidez PSOEk 15, boto horiek eran daiteke erabat hori ez, Pedro Sánchezen tiraldiko bozkak izango direla edo botoak eran daiteke? Hor, bai, ematen du, bai, ez, kasu honetan, ez dakite parlamentoari ikusi beharko zen ze emaitzak izan zituzten 2015ean, baina seguro bete nahi direla emaitzak. Ez, azkenean denetan Podemos uraski behiti, ez, azkenean igual bere istilu horiek hor izan dituztena beraien artean, ez hor Iruñan ere 3 zerrenda aurkezten dira Podemosen ingurukoak, Ezkerra ere bere kabuz, ez dakit. Udaletxetan eta ez dute indarrik, ez dute presentziarik. Ez dago presentziarik eta horrek nik uste dena botoa kendu egiten dela. Azken finean, lanean ari den jendea bertan ari denak horrek bozka biltzen ditu, ez, alde bateko izan edo besteko izan. Hemen horretan garbi ikusten da, baita ere gainera saiatu egiten direla toki guzietan, Navarra Sumare saiatu egiten da alden eta toki gehienetan aurkezten presentzia. Baina adibidez, ez, duela hilabete bateko hauteskundetan Baztanden Podemosek 512 boto badirela, 512 boto atera zituen. Baina ikusita emaitzak. Legebiltzarreko orain arte ikusi dugun proiekzioetan ikusten da, momentuz, bere emaitza nahiko establea da. 2 ditu eta hortan ez da aldaketarik izan. Besteak gora bera izan dituzte, bere kopurua txikia izan eta mantentzen dena, ez? Ikusiko da. Ni pentsa dut presentzia nabarmena dutela hirietan. Baina aurrekotan buruzaren naiz berriro ere eta esan bezala 7. Eta kasi 50.000 boto. Eta horrek nahi du jetxiera izugarria dela. Horren, parlamentukoak noiz baita agian iritsiko zaigu, hobe igual kasurik ez egitea. Bai, naziko baitu gazkena. Naziko baitu. Ez, ikusten diet, bera dela ez dena aldatzen, egia da, aldatzen badu aurreko emaitzekin, jaitxera nabarmena dela. Baina egia da, proiekzioetan ikusten zaila biki, baina estable. Beraz ditu gora bera dabiltzanak.
Baina gainera, aintzinekotan ere, ez, ematen zuen abstentziotik etratako botoa lortu zuela Podemosek, ez? Eta adibidez, ez, ikusi dugu parte hartzea igo dela. Ez 5 puntoko parte hartzea, hori izango dira Nafarroan, zer, 20.000 boto igual? 30.000 boto berri daudela? Orduan, tegit zein mobilizatu da, edo, ez? Jendea beldurrarekin eskuina dela berriz, edo kontrarioa, eskuina lortu du bertzetokitan igual baztanen, ez, eskuinak ez du... Ez du lortu, oraingoz ez du ematen ez. Eguneko 6a, eguneko 7a da, eguneko 6 terdi. 18 badituri hortxan mantentzen ari dela Navarra Suma, 18 parlamentariekin, 10 izango lituzke kasu honetan EH Bilduk, 10 Geroa Baiek, 10 baita ere PSOEk eta 2 Podemosek. Kasu honetan orain EH Bildu bigarren indarra, ez? Hori aldatu da, ez? Hori aldatu da... Baina, horiek badakizue. Bai. Gora berak oraindik handiak izan daitezke, baina tira, hor dago. Aintzineko hauteskundeetan 9 atera zituen, baina hor nabarmen aldaketa handiena ikusten denez, PSOEk irabaziko luke, baina 3 irabaziko lituzke, baina hor galtzen duena nabarmenki 5 galduko bai lituzke Podemos da. Eta 2 ezkerrak. Eta 2 azkenean, ez bloke berdinetik, azkenean 7 denetara. Horretarako jakiteko iristen den edo ez, pentsatzen dut baita ere boto kopurura iritsi beharkola, 3%. Aintzinekotan Ciudadanosek kasi 10.000 botokin ez zuen lortu. Osa, iristea. Eta bai, más o menos, falta zitzaizkion 300 edo 200 piko uste dut. Baina, oraindik hori mostratu. Gaba luzea izango da. Hala ematen du. Gu ja noiz emaitzak emango ditugun zei gaude, pentsatzen dut talde politikoetan daudenak bastangoak enduz, bastanen ja nahiko garbi ikusten ari delako zer gertatzen ari den, baina pentsatzen dut parlamentura eta Iruñeko udalara eta dauzenak, momentu honetan urduri egongo dira, ez? Zuek izan duzen noiz horrelako esperientzirik edo? Kontaketen eta, garai batean eta, antolatzen ginen, nolabait arteko. Eta horren horitzen naiz, datuak eta telefonoz ematen ziren, jakin bezain pronto, eta, zentralizatuak egoten ziren, bai baztangoak eta bai Nafarro mailakoak. Eta hortia gutxo gara bagenik ezkigun, atera baino lehen ja emaitzak zenbat aterako ziren, bakotxatzeko purua lortu zuen, eta guzti hori. Eta gara horrean pentsatzen dut, ez interventoriak eta hori egoten dire, batzu amaieran iristen dira, jasotzen dituzte datuak, eta bueno. Gainera, era digitalean gaude, asko zerrexago. Baina garai batean hori, ez genuen ez da mugikorrik ere. Legoan erdira, hartu etxeko telefonoa, deitu, aspaldik garaia dire, baina egiten zen jarraipena, bai. Badago, honekin, orain trampa egiterik edo ez? Ez dakit, nik uste gau hauetan sutan egongo da. Zut biletu bere telefonoa, baina seguro, badirela datu pila bat, herri ikusteko, edo argazkiak bidali. Bakotxe besteari bidali haizu, hemen irabazi du, nek besteak irabazi du. Azkenean, lagunak eta lankideak auskala. Amarrak eta hogei ditu, ni pentsatzen dut ameketako jabaztango datuak eskoan izango ditugula. Pentsatu nahi dugu. Espaldin badago beren bat izan maien batean. Beti izaten da, mai bat, Nikola gogoan dut, beti sekulakoa dena genaukegun, maiat bezik, eta horrek sekulakoak atzeratu hasi zigula baztango emaitza. Eta egia esan, ez dugu jakiten zergatik, pentsatzen dut Elizondoko maiak dena gutxi gora berak boto kopuru berditsua izango dutela, edo nola izaten hori. Baina mai bat osoko arapilatxua izaten da beti. Elizondon berez 5 mai daude, ez? Uste dut, 5 mai uste dut daudela. Eta horiek... Elizondoko datuak ez ditugu izan deus, ez? Herrietan, ez? Zerbait ere maien bat izan dugu Parlamentuko, Europako Parlamentua izan da, ez? Uste dut, ez? Baina udaletxekoak uste dut ez dugula izan deus, ez? Elizondo hemen, Europa. Hemen badire Elizondoko Europa, baina ez. Europakin nahasi badira pixko bat,
Lekaroz Gatzain, Nafarroko Parlamentukoak, ditu, Matxari, zure herrikoak. Bota, EH Bilduk 119, Geroa Baiek 85, Goiti. Navarra Sumak 48, Partido Sozialista Navarrak 16, Ezkerrak 11, Podemosek 1 eta Bosek beste 1. Hortxen dituzu, nahi bauzu horre aiztion ari zinen egiten pixko bat parlamentukoa... Baditu goia, hiru eskema beharko genituzke, nolait aztertzeko, ez? Parlamentura jaitsi da 3 boto, Geroa Bai izan du gero gorakada. Ni pentsatu dut EH Bilduko boto batzu joan direla Geroa Baire parlamentura. Zen Europara bazitu 54, eta horren Nafarroko parlamentura izan ditu 85. Bai, usue barkoz. Bai, berea. Navarra Sumak, PPG eta horiek zituzten 33, hemen 58, PSOEk 16, bai. Ni uste dut udalera bai bozkatu dutela EH Bildu, eta gainera modu esanguratsu batean, baina gero bai Europara eta bai Nafarroko parlamentura EH Bildu jaitsi da, eta boto horiek joan dira, ez Europakoetan Geroa Bai, baina bai Nafarroko parlamentuan Geroa Baire. Deixente gainera. Ikusiko da. Horrek aroztegiaren kasua nola afektatuko luke, edo ze iritzi hor, nahi dut, zeratik azken finean, egon daiteke, postura nolabaitreko jarria edo pixko bat aldarrikapena dago udalaen alde batetik errako horren beste etxe bizitza ez egiteko, beste aldetik... Baina nik hor ikusten dut udalaren gestioan da kopuru gehiena lortu dituenak. Ulertzen da? Gero bestean bai, nolabait erteko bai nabaritzen da bereka da. Aroztegiaren kasuan, kontutan hartu behar du baita ere bi herri gaudela, Lekaroz Gatzain, eta bakarrik herrikoa ze azmeaz jakiteko Lekozko herriek ze bozkatu duten. Egia da baita ere egin diren azken bozketetan herrian, eta nire kasuan alkatetza hartzeko aranta, beti proiektuaren kontrakoak gehiengoa izan duela, eta gehiengo nahiko esanguratsua. Eta ni uste dut udalaren gestioa, ongi ikusitzat ematen dela. 160 piko euro botokin, Lekaroz Gatzain, dutzen zaita honez kopuru handia dela. Hor baditugu bastango datu batzuk, Almandoz, Elizondore badugu, Elbete Elizondo batez ere, Elizondo baino maila hori dago ja. Elbete Elizondokoan ikusten denez, EH Bilduk gora egin du, ez? 606 ziren 15ean, 859 puntakoan. Beste aldetik Navarra Sumak 598 zituen lehenago, eta orain 455 ditu. Geroa Baiek 389 zituen, eta 275 atera ditu puntakoan, eta Ezkerrak 194 zituen, 279, beraz gora egin du, haunditz, eta beraz horren bertzez, eran daiteke Elbete Elizondon, udala osatzen duten bi taldeek, batez ere goruntz egin dutela dexente, 253 boto EH Bilduk, eta 194tik borrat, baita ere beste 65 boto Izquierda Ezkerrak. Beraz, hori da pixko bat, hor, karo, gehitu beharko litzateke, pixkoan ni tenari naiz, segurazki ere, pentsatzen dut Izquierda Ezkerra eta auzolain juntatuta, hori boto kopuru hori emango duela gutxi gora bera, pentsatzen dut. Gehiago orain dizutela. Bai, 800 inguruan iruditzen zait. Auzolanek zituen 382 2008an eta Ezkerrak kasi 600. Osea, hala ere ez dute, igo dute, egun boto, auzolaneko egun boto. Elbete Elizondo ikusiko dugu. Beraz, 109 boto zituen, Ezkerrak 35 boto zituen, okerrez banago, 35 boto zituen,
hemen sartua daude denak, eta 34 ateratzen zaizkit, 74. Izango dira beste kopuru batzuta zarituko gara. Baina, bueno, ja ditugu hor, emaitza orokorrak, igual komentatu beharko ditugu, ez horri ikusten da nik uste, nola udal... Udala nola gelditzen den, karo. Elpete Elizondo jartzen den horretan, hor mai guziak sartuta egongo dira, pentsatzen du? Pentsatzen dugu, bai. Zegatik eta, bueno, 2015ean, beraz, 1949 zituen EH Bilduk 15ean, eta untakoan 2015 ditu. Erran daiteke 600 boto inguru hortzen gehiago. Navarra sumak 1216 eta 872 atera ditu untakoan, erran daiteke iaia 380 boto inguru gutxiago. Geroa baiek 618 zituen eta 500 eta 57 ditu untakoan, zertxo bait 41 boto inguru jetxi da, eta erran daiteke izkierra ezkerra mantendu gora egin duela 100 piko boto. 585, 687 pasatu da. Beraz, 100 boto gehiago. Zinegotzitan, jode, pues hau, 2000 bot, pues igual Bilduk 6, edo igual 7. 6, ez? 6, bai, ez? Eta? 6, 3, erraten digute, eta 2 eta 2. Izango litzateke, pixko bat, zinegotziei dagokienez. Kasu honetan, EH Bildu 6 zinegotzi izango zituen, Navarra sumak 3, eta geroa baiek 2, eta baita ere izkierra ezkerrak 2. Oseak... Pero ixe da dagoena. Ez laguntzen, eta bueno, beste bastango ezkerran, nik uste dut hori, ikerregera ipatu duena. Apostu izan zela 3. zinegotzi hori lortzea, eta sobeskire bikin geratuko direla. Hor ditu baita ere, auzolanek ze suposatzen zuen, 382 boto. Batzen baditugu lehen zituztenak. 500 boto inguru eta 900 piko, eta hori datu dire 697. Pentsatzen dut horko kopuru bat EH Bildura joan dela. Izkerra eta auzolanekoa izango da. Eta ja azken galdera izango da. Eta Podemoskoak ere pentsatzen bai ez, zein pentsatzen dut ez da. Pixko bat, eta nendik egin zer, nola ikusten duzu? Zer ikusten duzu? Bueno, 6ekin, nik uste paktu berdin ingo dutela, ez? 6 gehi 2, 8, ja gehiengoa. Ez dute inoren gehiago behar, ez? 2 ezkerra eta 6 Bildu, 8. Ez dakit mai ingurunten zer esan zuten, eta ez dut ideik ere ez baina. Pentsatzen dut, agian saiatiko dela paktu hori zabaltzera. Bai geroa bai, bastango ezkerrak enoski, eta gero EH Bildu. Beraiek osatuko dutela... Zuba ipatzen zuen geroa baiek, oposizioa gogorra egin zuelaren momentu batzuetan, hola iduritu zitzaitzun. Bai, eta dutzen zait bastanen izan dela benetako posizioa EH Bilduaren inguruan. Eta dutzen zait, hori, bere papera oso garbia zeukala. Ni behin gehiagotan komentatu nien ez nuela ulertzen bere jokabide politikoa. Pentsatzen nuela arerioz erabat konfunditu ez zirela. Baina, beraiek oso garbi zeukaten, Nafarroko gobernuan egiten diren paktuak ez dutela zer ikusia izan behar udal mailan egiten direnarekin. Nik komentatzen nien, ni aldekoan nintzela, bai batean eta bestean horako adostasuna baldin badaude, hemen ere saiatu behar ginela. Eta bere ondorioak eraterako dituzte, eraman duten bideak, noraino eraman dien, ze suposatu dien, ze maitzetan ere, talde bakotxak atera barko ditu bere ondorioak. Baitere bai erran daiteke, normalean gertatzen da, gobernuan dagoenak alde bat batzuetan mintzet kamustu egiten dela, edo desgaste bat izaten duela, inberduen kudeaketaren gatik, eta ez da gauza hori gertatu baztanen ontakoa mintzat. Ez, EH Bildu, egoten aldi da pozik, kriston emaitzak, bortzeun boto, bastan batean kristona da bortzeun boto. Eta, lortzea hori, baina ez dute behar, ja dute 3 legealdi EH Bildu eta ezkerra, nik geroa bai sartzea ez dakit. Ikusita ere igual izango dituzte ere harreman personalaia aukertuak igual, hori ere da bertzafera, ezkeren ere persona gara denak. Eta total 6 zinegotzi gehi 2 ezkerra, igual horiekin 8 eta segitzea berdin.
Hombre, egia da, dela pixkat inkoherente gero ikusita zer dagoen Iruñan, hori egia da. Zer, azken batean, Nafarroko ia udaletxe guztietan, EH Bildu eta geroa bai, kolaboratu dute eta Iruñeko udalan adibidez, hori ikusi da. Istilurik handienak Asironek izan du Podemos eta Ezkerrakoekin, eta beraie bota zituzten gobernutik. Eta hemen egia da ibiltzea hola, badu, ikusten da, lesakan ere berdintxu dauden, ikuste, azkenean. Azkenean da, ze soziologiak eta zindarrak dauden horrek ere ikuste eragiten duena. Baina, bueno... Azken batean talde bakotxak erabaki beharko dute, hartu beharko dute, hemendik gutxiak jakingo dugu. Zer erabaki duten, nola, norekin, ze programa garatu behar duten, eta dute gure. Beraz, gaurkoan, txampainak, toki batzuetan... Bai. Baina bertze batzuetan... Aparretan egon dut, eta beste batzuetan nahiko saminak izango dituzte, ezta? Bai, Navarra Sumako goitzan, bai, nik uste. Joder, 400 boto galdu dituzte, bastante dela. Bai. Ikusiko dugu orain Nafarroko parlamentuan zer gertatzen den. Hori ja utziko dugu, orain ikusten dugu eguneko 12 parlamentukoa, baina guk ez dugu jarraituko, baina oraingoz ikus dezagun. Honen arabera, pentsa momentu honetan PSOE da bigarren indarra, 19 izango lituzke kontuan hartu Navarra Sumak, 11 izango zituen PSOEk, 9 geroa baiek, 9 Bilduk eta 2 izango zituen Podemosek. Beraz, elirateke sartuko izquierra, eta momentu honetan bintzat, goruntz joan dena, aiztingoakin alderatuta, hori izan da, PSOE izan da. Eta baita ere, Navarra Suma. Beraz, agian, herri beraldeko edo herri on bateko emaitzak sartu izango, pentsatzen dut, gauzak, hor ere, Iruñekoak izango du, izango da pisu gehien, zegatik azkenean... Populazioaren erdia, Iruñean dago. Herrian hor dagoen populazio guzi hori ikusita, horiek zenbatzen direnean, hemendik ordu batera gutxi gora bera jakingo dugu. Baina, guk gaurkoan, hementxe amaiera emango diogu, baina, ikusten ari gara Lesaka. Lesakan EH Bilduk 852, 676 zituen lehenago, eta geroa baiek 763. 853 zituen lehenago, beraz, erran daiteke, aldatu egin dela, gainera, 853 lehenago, 763 orain, eta 852 orain, 676 lehenago. Beraz, hemen erran daiteke, EH Bilduko alkatea izanen dugula, baita ere Lesakako herrian, Sakaustegi beraz izanen da. Nahiko zerrenda gaztea aurkeztu zuten, ikusten zen ez, geroa baien nahiko beti izen berdinak eta beti-betikoak edo, eta aldiz EH Bildun horitere berritu zuten dexente eta gazte jendea sartu, eta kasu honetan ematen du hor balantza hor erdian egoten zirenak, kasu honetan EH Bildu aldera bozkatzea, ez? Arantzan erran behar, arantzan bat zerrenda bat bakarrik aukeratzen zen, EH Bilduk aukeratzen zuen, aurkezten zuen, beraz alkatezkoa beraiena izango da baita ere, eta gero beste etxalarren jabaziren gehiago. Don Esteben bi, ikusi beharko zen. EH Bildu eta Navarra Suma, ez? EH Bildu eta Navarra Suma ira aurkezten direnak, daturik ez daukagu, eta horren beste ez, hemen hau da ikusi duguna gehien bat etorriarena da baztangoak hoixe dena zertu nahi genuena eta hori... Bertzek ere badaukate bere garrantzia, eta bere pisua eta garrantzia handia. Parlamentua berezekin. Azken finean parlamentua izanen da orain garrantzitsuena hurbiletik begiratuta, urrunera begiratuta Europakoak ere badu berea. Haunitzetan urrunegi agian ikusten dugu eta gero uste baino gehiago, baldintzatzen du egunerokotasun hainbat eta hainbat legetan baita ere Europak, ez da? Bai, Europako Parlamentua hor dago, gierran hor aurkezten diren izenak eta zerrendak eta ez ere ez dugu garbi ere zein diren, ez? Azkenean, Europako Parlamentuan adibidez honetan jokoan dagoena ultraeskuindarrak nolako indarrak izartuko diren. Baina, gure inguruan ematen du Voxek, ez du arrazen maitza honak ere lortu, ez?
Bueno, eta maitzeko beraz, honen nahiko gara, baztangoekoak hementxe daude, EH Bilduk 2015 bozka, 1959 zituen duela 4 urte, Navarra Sumak 872, 1216 zituen duela 4 urte, Geroa Baiek 577, 618 zituen duela 4 urte, eta Izquierda Ezkerrak 687, 585 zituen duela 4 urte. Beraz, errandugun bezala, 6 izango ditu EH Bildu, eta gero 3 izango ditu Navarra Sumak, eta 2, hau da 2 Geroa Baiek eta 2 Izquierda Ezkerrak. Hau izango da, Baztango udalaren osaketa. Eta gure aldetik gaurkoan besterik ez, eskerrak eman bai Matiari eta baita ere Iker Frias hemen egoteagatik, eta zuen solasaldi honetan laguntzeagatik emaitza guzti hauek nolabitere aztertzen eta zabaltzen. Esker mila eta beste bat arte. Ongi da, beste bat arte. Eta gainerakoak ja beste telebistetaz jarraitu beharko duzue. Oraindik gelditzen da, ordu bat gutxienez, Nafarroko Parlamentuko emaitzak jakiteko.